esker. Godoak lenik, omeiarrak gero egotik, frankoak azkenik, iparretik, eutxita eutxiz, borrokan adoretsu, errozabalen gendun, Karlo Magno mendean hartu. Sonidoa gaur ematen du ez da bidea oso ondo, eta hasiko gea daukagun materialekin. Bueno, azteko, Xavier parkatu bidea, Urdangarin alkate autoridadea, Naroa del Orden, zinegotzia, Zelain Nikolas, Eusko Ikaskuntzakoa, Euskal, Angel Rekalde Navarraldeikoa. Hasi, Xavier. Egun ondan hoi. Eta ongi etorri astigarra gara. Astigarran sagardo buaz gain, besteik ere bada, eta gaur, jardunaldi oparua. Oain 2000 urte, erromatarrek idatzita utzi zuten,
inguruotan bizizian, ez dakit euskaldunek, naparrek edo, dantza jauzik egiten zutela, beren hizkuntza ere bazutela, eta sagardoa edaten zutela. Hoi 2000 urte. Ez dakit Euskal Nafar Errepublika edo danadalakoa lortuko deguna edo ez degun, lehentxio edo berandu xio, baina badaukandik proposamen bat, eta zea da, edari nazionala, izan da dela sagardua. Bueno, ongi etorri dandan hoi, espero dut gaurko goiz hau oparo-oparua izango dela, interesgarria, asko ikasteko, ikusteko aukera izango degula, eta berrez hoxe, ongi etorri. Dagoeneko duela urte bete Navarralde Fundazioak Astigarrako udalari ate joka etorri zan, proposamen oso polit batekin, iaz etzan kasualidad izan 1100 urte pasatako Orreagako gudaren kultura astea antolatu genuela, eta horren aritik aurten etorri dira ere gai oso polit batekin, sorginen neiza ez, Pirino aldean, Naparro aldean, eta ez da ere kasualitatea duela 500 urte gertatutako lehenengo inkisizio jazarpenak izan zirela. Hori dela eta gai hau erabaki dugu bion artean, mahai gainean ekartzea, emakume hauen, erretako emakume hauen memoria, egia, erreparazioa, erreduintzea, eta ikuspegi, genero ikuspegitik aztertzeko gaia ikusten dugunez, nola ez ekarri jardunaldi baten bitartez ez. Beraz, eskerrik asko eta hori bada udalarentzat berriro ere Navarralde Fundazioa Astigarragan izatea. Bueno, ni Zelai Nikolas naiz eta gaur Eusko Ikaskuntzaren izenean nator, Eusko Ikaskuntzak babestu egin dituelako jardunaldi hauek, benetan guretzat oso ohore handia da, iruditzen zaigu oso lan garrantzitsua dela emakume hauen oroimena gogoraraztea, eta, sorginkeri apur batekin hasteko prestatu du sarreratsu bat, eta ea gustokoa duzuen. Sasi guztien gainetik, hodei guztien azpitik. Ikili, mikili, klik. Gaur hemen gaude, 500 urte igaro direnean Nafarroan sorgina izaz izenetik. Zutara eraman zituzten emakumeak gogoan izateko. Gaur hemen gaude, Euskal Herriak bizi izan dituen sorgina iza guztiak utzitako zauriak aitortzeko. Eta batez ere aldarrikatzeko, herri honek ez duela etxiko. Ez lehen eta ez orain. Eusko Ikaskuntzak bat egin du ekimen honekin. Eta ona etorri naiz, gure babesa adieraztera. Izan ere, sorgina izen historiak ahoz aho heldu dira guregana. Eta ez ipuin gisa, baizik eta injustizia bizipenen memoriaren bidez. Herri honek bere estatua galdu zuenetik, egia eta justizia ez daude gure esku. Beste batzuek ezarri dituzte. Eta Eusko Ikaskuntzako 20. mendean jaio zenetik, euskal memoria, justizia eta kultura zaindu eta garatu nahi izan ditu. Izan ere Euskal Herritar askok bezala, Eusko Ikaskuntzak ere jazan izan zuen sorgina iza 1936ko gerra frankismoaren eskutik. Eta beste sorgina iza batzuk ere hurbilagore izan ditugu eta jasan izan ditugu 1978ko Espainiako Konstituzioaren aterkipean, Estatuaren gerra zikinaren eskutik. Eta hala ere, Telesfor Monzonek esaten zigun moduan, herri honek ez du etxi eta ez du etxiko. Hori bai dago gure eskueta. Horregatik, gaur, eskerrik beroenak adierazi nahi dizkizuegu, bai Astigarrako udalari eta bai Navarraldeko udalari, eta batez ere, zutara zigortu zituzten emakumeen memoria bizirik mantetzen duzuen guztioi. Denon lana ez da hutsala, lana beharrezkoa da. Eta bukatzeko, etorkizunari begira jarri nahiko genuke. Etorkizunaren leihoari begiratuta, baditugu aukera berriak gure aurrean. Aukera leihoak ditzen dizkiete batzuek. Urak ardezala bidea, baina beti nor garen eta nondik
nondik gatozen gogoan izan da. Beraz, amaitzeko eta labur-labur, ekarri nahiko nuke Langraitzeko preso politiko emakume batzuek egindako bertso sorta bat, 21. mendean ere, zorgina izabizi duten emakumeak ere gurekin eukitzeko. Mari izeneko bertso sortatik hautatu dut pasarte bat, eta txiko didazue makina honekin, bai, hemetxe. Graziana Barrenetxea, atxilotua lehenik, Agerreko Marisan zuten herria bizirik. Lankrek zituen eizatu eta torturatu gogotik. Berdina jaun gurutzedun gizon askoren aldetik, emakume haiek zirena bihotz osoan darabilt. Haien barneko indarra bizirik dela badakit, errelato haien alabak zutunik gaude oraindik. Sasi guztien gainetik, hodei guztien azpitik. Ikili, mikili, klik. Eskerrik asko. Navarralde eta Motako Gaztelu elkarteren izenean ikitze egingo dut, informalki, beti bezala, gure artean egiten dugu moduan. Lehendabizi eskerrak eman behar diet udalekoei, ze errestasuna, laguntza, beti, gauzak egiteko, beti harrera ezin hobea. Eskerrik asko. Eskerrik asko baita ere Eusko Ikaskuntzari, zelairekin hizketan planteatu nion proiektu hau nola martxan geneukan eta oso interesante, horratzean egon daiteken gaia eta ez dakit zer, eta konplizidadea lehendabiziko momentotik, eta horrek bideratu du olako babesa eta talden arteko olako elkartasuna edo lankidetza. Gero baita ere zuei ongi etortzeagatik, eta olako gogoetari ematen diogulako bidea eta hori ez. Baina nik nahi dut materian sartu, gogoeta hau egin nahi dugu, uste naroak oso ondo azaldu duela gaia zein dan eta hori. Kokatu behar geha, orain dela 500 urte, auritzen, 1525an, Nafarroko konkistaren gerra oraindik martxan, eta alako baten, olako dinamika martxan jarri zuten, ez? Eta auritzen, 5 persona, 4 emakume eta bruso bat erre zituzten zertara zetorren hori, ez? Eta hori da gaurko, helburua edo gogoeta egiteko zertara zetorren, ez? Konkista alde batetik, gerra, eta gero herri-zerri olako kanpaina, olako erreketa, olako espektakuluak, ez? Zergatik emankumen kontra herejia, hemen bazegoen olako brote edo, logikarik ez zeukan, eta hala ere oso krudelak izan ziren, oso historia. Eta gero ere, hor badago beste gogoeta bat, nola transmitutu duen guzti horren memoria edo oroitzapena, ez? Hor daude galdera, eta galdera gehiago seguro badaudela, hasiko geha, hori da ideia, hemen gu baino beto hitz egingo dute Asisko Urmenetak eta Koro Irazoki eta bar, gero ikusiko duzu, eta ez dakit, etorri Asisko, eta honi amaiera emango dugu, behintzat sarrerari. Eskerrik asko. Egunon, Horri entzuten da? Behar bada orduan, gabe ere, audio grabatu edo zerbait? Bat imozte, diadema, Madonaren proiektuetako. Ni hasi egingo naiz, zenbaitakit denbora mugatua dugula. Beraz, duela 5 bat urte atera genuen liburu bat gaiaren inguruan. Eta hor plazaratu genuen gure lan hipotesia. Urte hauetan joan dira liburu berriak ateratzen, gu joan gara ere bai gure lan hipotesia garatzen, eta orduan
hau da momentuan nun sartua baikara dokumental batean. Piskat, gure baratzea ez da arras dokumental gintza, gauza asko ikasten ari gara, eta horietako batzuk partekatu nahiko genituen zuekin. Sorgina, gu abiatu gara idatzia dagoen horretatik, gero elkarrizketatzen ari gara Euskal Herriko adituak, baina elkarrizketatzen ari gara munduko adituak ere bai, konplexori gutxiagorekin mintzatzen diren batzuekin. Adibidez, Sophie Udard, Sorbonako Unibertsitateko katedratikoa, bera berezitua dago kontakizun demoniakoetan, denetari behar baita mundu baten egiteko, berak oso interesgarriki errandigu gure dokumentalean, bai, egiazki kuestio nagusi bat dela errelatoarena, kontakizunarena. Zergatik ez ditugun konparatzen hainbeste, Delankrek idatzi zuena, Francisco Peña inkisidoreak idatzi zuenarekin, edo Mailur Malefikarumekin, eta bar. Eta horrekin batera, badela garaia noizbait deseraikitzen hasteko sorginaren irudia. Nik hemen marraztu dizuet Zugarramurdiko plazan dagoen sorgina, hemen erratzaren zera falta, eta hain zuzen ere, hau da existitu ezten bakarra. Gure lan hipotesi asko eta asko barajatzen ari gara, hau gezurra izan da, hori badakigu. Sophie Udardek ematen du bigarren klabe bat, eta erraten du, bai, muga eskualdetan ematen den jazarpena, absolutismoak behar baitu etsai bat. Salbuespenezko legea praktikan ezartzeko eta jendearen gainetik pasatzeko. Wow, ze ona. Orduan, desera ikitzeko, hasiko gara pixkat olako marko teoriko bat marrazten, zeren sorgina alde askotarik ikusten aldugu edo sorginaren irudia, nondik heldu zaigun. Orduan batetik badugu, mitologiaren ikuspegitik, Barandiaranek eta bildu zituen lekukotasunak, eta, inframunduan bizi den botere berezia dauzkan izaki bada, gauez pasatzen da gure mundura, eta oilarraren kukurrukukak, berriz ere igortzen du lurpera. Hortaz ezkara edatuko, badugu, eta unen antolatzen dute mitoaldia, eta bar. Mitoaldiko batzuk ere agertzen dire gure dokumentalean. Eta hau ez da propaganda subliminala, baina gero norbaitek nahi baldin badu diruz lagundu. Ez bakizuen hon inbertitu milioi hori, bakizuen hemen badela manera. Bigarren ikuspegi posible bat sorginarena. Ikuspegi sozioekonomikoa. Sorginak izan dira eta badira, ez bakarrik Euskal Herrian, baina munduan ere, jakintzuak, naturaren zera, kontrolatzen dituztenak, landareak, protomedikoak, eta bar. Euskal Herrian herri guztietan bazen sorgin bat edo bi, eta ez baldin bat zegoen, jendea joten zen ondoko herrira, eta batzu berezituak ziren larruko eritasunetan, eta barretan. Horren, hori ere badugu, eta biziki importante arran bezala, munduan, Euskal Herrian, lehen eta orain, eta gero. Hori da, sorginaren ikuspegi sozioekonomikoa. Hirugarrena, eta hau da gure gaia. Hirugarrena ja da prozesu historikoa. Prozesu historiko horren arabera, momentu batez botereak asmatu du, eraiki du kontakizun artifizial bat. Horren arabera, prozesatu, kondenatu, torturaren bidez lekukotasuna, dena oso aktuala da. Aterarazi, Europa guztian izan dire gutxi gora bera, adituek erraten duten arabera, 40.000, 70.000 bitarteko herritar sorgintzako zeratuak, ejekutatuak. Eta hau dugu orai gure gaia. Eta saiatuko naiz labur, eta gero badut azkeneko marko teoriko bat, baita ere eztabaidarako behar da ematen alduena. Beraz, konstrukto artifizial bat, eraikuntza juridiko bat, Europako eliteak
Eta horregatik Delancre, beste alemaniarroiek, espainolek, eta imprentaren garaia da, ez gara erdiaro esoteriko zera hartan, ez imprenta martxa betean ari da, eta tratatu demonoligoikoak zirkulatzen ere Europa guztian, eta kontakizun oso berdintxua da leku guztietan. Hasi da, 15. mendean, Alpetako eskualdean, Mugaldeko zera batean, eskualde batean, eta oso laster eratu da Euskal Herrira. Hemen aipatu den bezala, duela 800 urte, eman da lehenbizikoa nun auritzen. Bueno, aipatu behar da, labur-labur, Espainiako Inkisizioa instalatu zela Nafarroan konkista eta ondoko urtean. Ordurateo, biztan dena, herri soberanoa baitzen, Nafarroako erreginak etzuen inundik ere sartzen uzten, eta Espainiako erregeak inbaditu eta ondoko urtean ezarri du. Ondoko urtean ezarri du, badakigu ez dela batere nafartarren gustokoa, eta Iruñan instalatu baldin badu ere, ondoko urteetan pasatu da Lizarrara, eta ematen den bakotxean altxamenduren bat espainolak berriz ere Ebroz bestaldera bidaltzeko, berriz ere aldatzen da tribunala lekuz. Gero eta urrunago mendietatik, gero eta hurbilago Espainiatik. Eta azkeneko saiakera handia izan dela momentu batez, udaberri batez, Nafarroa berriz ere libratu egin baita, egin dutena nafartarra altxatu direnek, egin duten lehenbiziko gauza, tuterara joan, Inkisizioko jauregia asaltatu, presoa libratu, dokumentazioari zu eman, eta inkisidoreak Ebrora bota. Oso kirol osasungarria dena bestalde. Kontua da, urte horretan, Cisnerosek, enperadorearen erregordeak, deliberatu du Nafarroako tribunala, zeinak hartzen baitu, momentu hortan baita Nafarroa ere, Ego Euskal Herria, gehi mendialdeko eskualde bat, gehi Errioxa. Nafarroako delako tribunala, ez dela sekulan izanen Nafarroan, ez baita fidatzekoa, baina Kalahorran eta gero Logroñon. Horrek du markatzen. Beraz, guazen aurrera. Prozesu hau, eta lehenbiziko momentutik oso argi dago zein den helburua, ez da hemen fede konturik. Cisnerosek berak, 16. altxamenduaren ondotik, agintzen die Nafarroako inkisidorei, kontrola ditzaten nor saiatu den Nafarroa ematen Nafarroako erregeari, Joan Labriteri. Hori testu hori idatzea dago urte honetan. Eta urte zurte oso argi gelditzen da, eta hori beste ikerlari bat elkarrizketatu duguna, Natalia Silva Prada, Kolombiako historiako zerekoa, zeren inkisizioak bazituen tribunalak ere Ameriketan, eta Sizilian, eta Portugalen, eta barretan, Espainiako imperio handiago izan baita orai baino, eta berak erraten du, tribunal politikoa zen, tribunal politiko eta poliziakoa, komisario inquisitorial, komisario, terminologia dena poliziala da. Kontua da, inkisizio espainola ari da bere lana burutzen izugarri ongi, izugarrizko beldurraren presentzia, koertzio, bakigu zen den sistema, baina hemen ematen den jazarpena ez du Espainiako inkisizioak abiatu, baina Nafarroako auzitegi gorenak. Eta hori historialari batzuk, hemengo historialari, komplejo pixka bat gora bera, horiek aipatzen dute, bai, Nafarroako instituzioak ere egin zuten, Sorginen kontra. Bai. Nafarroako konseilua zer da? Nafarroako konseilua da, erran bezala, auzitegi gorena Nafarroakoak. Orduan, hor, erregeak, hautatzen ditu konseilukideak, eta, horiek banatzen dute justizia, Nafarroako legearen arabera. Espainolek Nafarroa konkistatu, orduan, hemengo epaile batzuk aldegin behar izan dute, adibidez gero santua izanen den Francisco Xabierren aita, Xabierko jauna, konseiluko presidentea zen. Baina, aldegin behar izan du, biharno aldera, eta gur. Orduan, Espainiako emperadoreak ezarri ditu hor bere gizonak, normal den bezala, bere konfiantzazko gizonak. Eta, adibidez, 3 espainolak dira, edo Kastillako koroapean direnak. Burua dela Ertzilla Bermiotarra. Oso tipo interesgarria, baina baina ezkara sartuko. Beraz, hemen ditu 3 espainol,
erregeordearen figura asmatu dute, beraz, erzila hor dugu, eta gero, 3 dira agramontar eta 3 beaumontar. Hola, espainolek, bakite, sekulan ez dutela batera bozkatuko euskaldunek, eta orduan hor egiten dute, nahi dutena. Nork deskubritu du lehenbiziko aldiz Euskal Herrian sekta satanikoa? Zen hori da historia, ja. Sorgina ez da lurpetik ateratzen den izaki misteriotsura, ez da herriko jende jakin ura sendatzen dakiena, onerako da igarlea, emagina eta belargilea, eta txarrerako begizko gilea, eta ekaitzak ekartzen dituena, eta hola. Eta problema baldin bada, denak joaten dira sorginaren gana ostiatzera. Hemen ez, hemen sekta satanikoa da, hemen asmatu dute lehenbiziko aldiz historian ekuaziora gehitu dute deabrua. Deabrua. Deabruak zer du ikusteko belagilekin eta lurpean bizinekin? Deus, baina elite horrek, juristek eta teologoek eta hola, asmatu dute satan ari dela bere sekta egiten. Ordan, kasu honetan, sorgina izan zaitezke zu, familia osoak, herriak, eskualdeak, etsai bakar bat behar du botereak, Sofi Udarrek erraten zuen bezala. Beraz, hasi da hemen eiza, salbuespenezko legeria, erranai baita, foruaren arabera, jakin behar duzu norden akusatzailea. Eta zein akusaziopean zaude atxilotua. Eta behar duzu personatu zure epaiketan, konfiantzazko abokatu batekin, eta epailea Nafarroatik atera gabe, eta nafartarrak epaileak, gara euskaldunak. Kasu honetan, nola delitua hain larria baita, lesa majestad divina, jainkoari traizioa egitea, sekta demoniakoa. Orduan, eizatzen zaituzte, eramaten zaituzte Logroñora, bakartzen zaituzte, halako batean, bai, badakizu zergatik zauden hemen, galdeketa bat, itzultzaile batekin, elebakarra baitzera, normal den bezala. Badakizu zergatik zauden hemen, ez, susmatzen dut, igual, bai, sorgina zara. Sumario guztietan agertzen da, nik ez aiz den sorgin izatea, nien aiz sorgina, nik biziat ateratzen dut izerdiz eta garbiki, nien aiz zuk erraten duzun hori. Bueno, lasai. Hortarako dago tormento ganbara, la cámara del tormento. Eta hola, joan da eraikitzen, eraiki diguten errelato hori. Bai, aurrei niniei odola surgatzen dieta sexotik, eta iskilin behar sartu buruan, eta pozoindu auzoa, eta nekrofilia, eta vampirismoa, eta kanibalismoa, eta fantasia hori guztiak torturapean atera izan dira. Helburua, kentzea erditik, lehenbizik momentuan elite bat, hortaz behar da ez dugu denborarik izanen, aipatuko du gero, baina herritarrak kendu nahi dituztenak aitzinetik. Beraz, hasi da sorgina iza, eta nun ematen da bereziki. Sofi Udarde, katedratikoa berriz ere arrazoi. Hasi Erronkari, Zaraitzo Aezkoa, Artzibar, Luzaide, Baztan, Zugarramurdi, Amezkoaraino, Sakana, frontera berri horretan. Nafarroa bitan zatitua geldituko da, badakigu, eta baita ere, Arabako mendialdean, Hernani, Zestoa, frontera artifizial hoien bazterretan. Ze kasualiade, mende oso batez jazarpena. Eta hasi den bezala bukatuko da baita ere arrazoi geopolitikoengatik. Bardada denbora utzanen dugu, edo ez hori aipatzeko. Bestela, ikusi dokumentala, lehenago finantziatzen lagundu. Bukatzen hasteko, aipatuko dut beste marko teoriko bat, eztabaidarako oneski plazaratzen duguna. Eta hau da, hartzen baldin badugu Euskal Herrian izan diren, hobekien dokumentatu diren prozesuak, 1527-kotik oso gutxi dakigu. Eta gero eta gehiago dakigu, eta azkeneko handiak izan dira Lapurdikoa eta Logroñoko autodafea Zugarramurdiaren kontra. Zuen osagarri hori bakatu. Etxeko ura.
Hauetan, ja lehenagotik, Angelek errandu luzaiden ez, auritzen, ejekutatuak izan zirela 4 emakumezko eta gizonezko bat. Gizonezkoak oso presente dira prozesu guztietan, ez bakarrik Euskal Herrian, Europako eskualde batzuetan gizonezko gehiago dire sorgin emakumezkoak baino. Beste batzuetan alderantziz. Euskal Herrian izaten alda gutxi gora bera 160 emakumeko, andrazko, 140 gizonezko. Elkarrizketatu dugun beste idazle bat eta historialaria, Michel Zancarini Furnel, norbaitek interesi baldin badu, gero pastuko izkizue kontaktuak. Historialari feminista da, ja emeritoa da, ja sartu da erretretan, eta liburu bat atera du berriki, oso interesgarria. Eta beak erraten du, ni historialari feminista naizen aldetik, beti egon naiz tesi horretan. Historia erren hankamotz dela ezpaditugu emakumezkoak sartzen. Sorgin prozesuetan oso hankamotz gabiltza ezpaditugu gizonezkoak sartzen. Gizonak, bueno, erran bezala, Europan ematen da gutxi gora bera, portzentaia handiago emakumezkoa, 70, 30, bueno, hola zerbait. Euskal Herrian argi dago hau. Orduan ze gertatzen da, gure lan hipotesiaren arabera, eta Michel Zancarini Furnel honen interpretazioaren arabera, momentu batez inkisizioak eman zuen dekreto bat, edikto bat, isiltasun ediktoa. Bukatu zenean sorgin eiza, Frantziako eta Espainiako erreginek agindua, arrez geroztik ezin zen mintzatu ere egin. Sorgin eizaz, ezin zen elegiterik egin, ezin zen domairik eskatu, kalte ordainik, bukatu da eta bukatu da. Eta bidali zituzten predikariak mendietara Euskaldunen zauriak, burmuin garbiketan sakontzen segitzeko azken batean. Horran, ezin zen mintzatu, kontakizun bakarra, horitzen? Horran, ze kontakizun gelditu zaigu? 200 urtez, Zugarramurdiko plazan dagoena, edo sorgina pirulina, edo erratza gainean. Por cierto, Euskal Herrian ez da sekulan agertzen erratza gainean. Hori, Europako beste eskualde batzuetan, hemen Euskal Herrian, akelarrik ez da izan, hemen Euskal Herrian sekulan. Ez hemen ez Europan. Baina, torturaren pean errepikarazten zituzten zeren arabera, konsignen arabera, airez aire joaten omen ziren, batzutan euliz bilakaturik, edo batzutan olioa hartuta, baina ipurdia aurrekara eta airez aire joan, erratzik ez da agertzen. Erratza, Europako importazio berria dugu. Kontua da, 200 urtez lotu gatzaizkiola farsa honi, eta 20. mendean, zorionez, mugimendu feministaren gorakadari esker, rekuperatu egin dute sorgina, emakume aldundua, gainera jakinduria berezia duela naturari buruz. Horran, nasketa bat izan da aurreko marko teorikoetatik, baina, adibidez, Michel Zancarinik erraten duen bezala, edo Amaia Nausiak erraten duen bezala, historialariak diren aldetik, nien naiz historialaria, ni agitatzaile bat naiz, rotulagailu batekin, historialari feminista diren aldetik, erran behar dutela, hau beste mito bat dela. Mitologizazio bat, oso legitimoa nahi bada, baina historiarekin zer ikusirik ez duen. Orduan, hoxe, izan da superposizio bat aurreko marko teorikoetatik, eta hoxe, hau da, laugarren marko teorikoa, pikat ez da baidarako materiala ere. Bueno, badu denbora oraindik? Zenbat? Damutuko zaizu, Bueno! Hori ez dakiz kontatu, bakit. Bale. Horran, bi gauza aipatu ditut, baina hor utzi ditut pixkate kontatu gabe, edo, por cierto, nahi baldin mauzue zerbait galdetu igual zuzenean, edo ez da hori kontemplatzen. Nahi zuen zerbait oraintxe galdetu eta hola txertatzen dugu predikoan? Bueno, pues aurrera, edo zein momentutan aski duzue galdetzea. Lehen aipatu dut, sorgin eizaren virtualitatetako bat izan dela elite bat kentzea. Aipatu dut, inkisizioa, Espainiako inkisizioak egoitzak izan dituela mundu guztian barna, Siziliatik Manilaraino.
denbora pasatu da, eta Espainiako kolonia izandako horiek gehienak bilakatu dira herri normalak, errepublika subiranoak. Eta oso interesgarria da, bertakoen adituen testu akademikoak irakurtzea, ohartzeko nola analizatzen duten inkisizioaren pasaia eta sorgineiza beren herrietan. Eta, adibidez, Siziliako ikerlari handi batek errandigu, inkisizioa zen instrumento politiko bat, Irlako jendea eta instituzioak kontrolatzeko, besterik gabe. Eta Filipinetakoak errandigu ere lehenago armada sartzen zen, botatzen ziren eta hiltzen ziren militarrak eta hola, eta gero inkisizioak ezartzen zuen Espainiako sistema koloniala. Hemen harritzekoa da sumarioetan, Baztanetik erronkariraino Nafarroako eskualde guztietan, nola pentsatzen algenuenaren kontra, gu behintzatola abiatu ginen, sorgina ez da azken bordan belarra biltzen ari den, Muxurdina, ez dakizer, horiek ere baziren, eta izan ziren eskaleak, eta izan ziren ere ikazkinak, baina izan ziren jende aberatsa, zenpereko emakumerik aberatsena, Etxalarko holanderea, inkisizioari ere, sosa ere interesa zitzaion ere bai. Behin berriz agertzen da defensan, hau jende printzipala da, hau jende, eta hor McCulloch izeneko ikerlari ingles batek eman digu beste pista bat, tarraten du, non eman da sorgineiza Europan, mendebaldeko Europan, taipatzen du. Batetik ematen da, legeri berezia, legeri garantista, baldin bazegoen herri batean, herritarren alde, asmatzen dute salbuespenezko tribunal delako hori jendea erditik kentzeko. Euskal Herrian forua zegoen. Suizan ere, Alsazian, ematen den leku gehienetan baute lege bat konsuetudionaria, mendez mende pasatzen dena, eta herritarrendako aterbe dena. Hori kendu behar da. Horran hori bat. Eta gero bi erraten du. Kendu behar dugu burutik, irudia, emakume zurtzua, eta hola, horiek zeurazki ere bai. Beak erraten du, McCullochek erraten du, prozesatuak izaten ziren beren komunitateetako lider sozial eta politikoak. Behar da ez otzanenak, boterearen aurrean, elite hori kendu behartzen. Nola kentzen altzen? Forua dago, foruak ez du nola nahika tratatzen uzten herritarra. Sorginak, eske, desehortzen dituzte, hilak, eta beren tripak jaten dituzte, eta asetzen dire goitik agin arte, eta gero goitik hortatik berriz ere jaten, eta bazekiten gezurra zela. Mundu guztia bazekien gezurra handi bat zela. Orain, bukaera kontatuko dizuet, nahi bauzue, eta momentu batez, bere gorenean dagoelarik, bapatean desagertu dira euskal sorginak. Baina ematen zuen ja tipo enlosunge soluzio final bazela populazio oso bat garbitzeko. Desagertu da ondoko urtean. Zergatik? Laburtzeko topaketa bitxi bat. Ainoa herrian elkartu dire Bordeletik etorritako epaile frantsesak, etorri baitire, joala purdin badene sekta satanikorik. Nork deitu ditu? Frantziako erregearen prefektoa, garai batean prefetak, eta beste jauntxo urtubiakoak. Eta etorri dira, eta hasi dire, Delancre famatori jendea garbitzen, erretzen, galdekatzen, eta historia. Ainoan elkartu dira erran bezala, norekin? Juan del Valle Alvarado, Inkisizio Nafarroako tribunaleko, Inkisizio gorenarekin, eta hori bilidira espainolak eta frantsesak mugaldearen gainean sumarioak elkarri pasatzen. Menditik ezin eskapatu bestaldera, beti hola izan da herri honetan, gudakigula batzuk, zenbaitzuk alde egin dute itxasoz. Eta batzuk agertu dira, Katalin Elizalde agertu da Donostian, eta gero Oñatin, eta beste batzu Mutrikun, itxasoz, eta hor bertako jendearen artean kukutu. Hemen, hau da, erran bezala, puntu gorena jazarpenarena, espainole baituzte
ez dakizen badireme, 10.000 sumario Euskaldunen kontra, eta frantsesek eraman dituzte hemen garbiketa egin eta gero 300 preso oraindik ere bordelera. Eskualde jakin batean. Por cierto, gehiago liatzeko, eskualde hori guztia da, garai batean, Baionako diozesia zena, baina Felipe Bigarrenak lortu du Erromatik hori urratzea. Erromatarrez garaitik zegoen diozesia urratu du. Eta eskualde hori da, azken fase horretan zigortuena. Bueno, total, Logroñoko autodafea prestatzen ari dira, baina horreman da gertakari historiko bat, eta ja, barkatu liada totala, baina, bueno, ja, ondoko urtean hildute Frantziako erregea. Bueno, vale. Baina, gertatzen dena, Frantziako erreginak, Biarramunean, baina oso urrun ez dago konplot horretatik, Biarramunean kendu du Estatu Konseiloa Frantziakoa eta izendatu du berri bat. Konseilu berriaren helburua da Espainiarekin bakea egitea. Gerran hasi zena Espainia eta Frantzia artean sorgin eiza, orai bi laguntxoak adiskidetu dira eta demarkatu dute oso ongi frontera nondik pasatuko den. Orduan bukatu da sorgin eiza. Ez da sorginik gehiago Euskal Herrian. Inkisizioak eman ditu ja direktriz batzuk errateko ez, horren etortzen baldin bada jendea deklaratzera torturapean egin dituela deklarazio falso hori guztiak, orain barkatu, orain arte etzen nola, ordura arte zen surat. Orduan hasi dire jendeak ehunka eta ehunka inkisidoren gana deklaratzera negarrez, erratera ni naiz sorgina eta enaiz izan. 12 urteko neskatuak, baina zu ematen ziaten parteetan, eta zangoetan, eta lepoti tinkatzen ninduten, tarraten ziaten hil behar nindutela. Tarranti deklaratu nuen nere buruaren eta bertze herrikide guzien kontra. Eta hori bezalako, badire, ehunka lekukotasun. Herria mintzatu alizan delarik, agertu da mundu guztiak zekiena. Urte horretan, Faltzesko markesak errantzuen. Hemen sorginik ez da. Baina laupabost torturaldearen ondotik epaileak erranarazten die herritarrei hala direla. Mundu guztia jakin izan du, baina orain ofizialki bukatu da. Zein izan da gauzarik krudel eta absurduenetako bat? Zugarramurdiko hain kontrako autodafea, etzen pasatua. Azaroan egin zen. Baina aginduak oso argiak ziren, bai Frantziak, bai Espainiak erantzuten bukatu dela. Baina horren inkisidorek erantzuten, ja, baina zugarramurdiar gehienak hil dira ja kartzeletan, torturapean, depresioa, eritasunak. Eta erran behar dugu martiriak izan direla, inkisidorek idatzia, Salazar Frias famatu horrek idatzia. Batzuk erran lezakete martiriak direla. Guazen aurrera, eginen dugu azkeneko autodafe hau, eta horrekin fuera. Eta egin zuten, akusatu gehienak hilak ziren, baina Francisco Peña inkisidoreak erraten duen bezala, hoien ordez, ateratzen ditugu panpintxo batzuk, beren San Benitoarekin, eta gero kutsa batean beren ezurrak eta gorpuzkiak, eta hoiei ere su ematen diegu, horrek efekto izugarria egiten dio herriari. Francisco Peñak erraten duena bere Manual del Inquisidorren, helburua ez da akusatua eren arima salbatzea, sino aterrorizar al pueblo. Francisco Peñak 1575ko liburuan, martxan egon den liburua 19. mendera arte. Beraz, erregea, Espainiako erregea ez da agertu, normalki autodafea hundietan agertzen zen, hitza emana zuen baietz, baina orain politika bestelakoa da. Ez da agertu. Herritarrak ala ere, aterarazi dituzte, humilatu dituzte, eta su eman diete, Logroñon, azkeneko hiei. Eta horrekin erran bezala, ja bukatu da sorgin eiza. Bukatu da sorgin eiza, bai, gutxi gora, bera. Prezeski, hartzen baldin badu Portugalek bazuen bere inkisizioa,
bazen beren demarkazio historio, sorginaz okupatu diren tribunalak izan da, Nafarroakoa bereziki berandu arte eta krudelena, Espainiak ez du hainbeste krudeltasunik erakutsi inun Euskal Herrian bezain. Eta Frantziak ere ez. Eta Frantziak egin du, berea. Frantziak eta Espainiak eman dute beren pozoin gehiena eman dute. Eta gero, Aragoin izan dira, eta Katalunian ere ez gaizki. Kasualki, Frantziarekin mugante ziren eskualde horietan. Gero, ja, postdata, ja ez nauzuen botatzen, botakut azkena. Badakizuen eiz bukatu zen inkisizioa? Ez dela bukatu? Arrazoi. Bueno, Sorgineiza orduan bukatu bada ere, inkisizioa segitu du martxa betean, karlista betara arte. Hoiek egiten zuten garbitasun, odolaren garbitasunaren zera joan alizateko Ameriketara, edo lanbide publikoan aritzeko behartzen odol garbitasunaren proba. Horran, ja, sorginei baldin bat zenuen, edo juduak, edo moriskoak, zure arbasoetan izorratua zinen, ez pasen nun gehiago pagatzen, eta da. Baina, ordura arte, egonda martxan. Gero, kendu egin zuten, baina Franco generalak egin zuen beste tribunal politiko oso berdintzoak, Tribunal de Orden Publiko. Gure adineko batzuk ezagutu duguna, gutxi gora bera, eta hori zen beste tribunal milaka eta milaka sumario politiko, Espainia guztiko esparro hartzen zutena, eta delitu larrietarako terrorismo eta historio. Hori bilakatu zuen, hau gaizki egin dut, hau da, Tribunal de Orden Publiko nik uste izan zela, ez, borratu, azkeneko parteu borratu, nik uste, 39an edola izan zela, Tribunal para la Represión de la Masonería y el Comunismo. Oso polita, oso izen poetikoa. Bilakatu zuena, ja pixkajo, Europa, Historio, Modernitate, Tribunal de Orden Publiko, top, egin zuen, eta Tribunal de Orden Publiko desagertu zen urtean, hilabetean, egunean eta boletin ofizialean sortu zuten espainolek Audientzia Nazionala. Ez zuten pasatzen utzi ez da egun bat ere. Hori bai errantzun, deus ez ikusteko, demokratikoa da, eta hori guztia. Egun berean, boletin ofizialean, urtarrilaren eta izen egunarekin, konsultatzen alda. Eta azken batean, delazio sekretupean egiten den delazioan oinarritzen den zerbait, torturetan oinarritzen den zerbait, koertzioa, koakzio, badakigu zer den. Orduan, Sorgineiza etzen bukatu ez 36an ez, espainolek hemen agintzen duten bitartean, badituzte beren tribunalak eta beren formak, guzin esten segitzeko ipuinetan. Orduan, salatuko dizuet gauza bat, behar bada hemen produktore ejekutibo ez da oso kontent izanen, baina filmaren bukaeran filmatzen ari gara nola deseraikitzen ari den sorginaren irudia Euskal Herrian. Hori polita da. Batetik ze saldu diguten, baina bestetik adibidez Anotzibar herrian, Ultzama ondoan, Nafarroan, hori izan zen oso prozesu krudela denak izan ziren, baina hau nabarmena nola herritar bat ikusi egiten duzu epileptikoa zela. Zen, erortzen da lurrera batutan, deabroak hartuta, eta gogortu egiten da, eta hasten da lerdea dariola, eta zer nahi erranka, eta gero atzartzen da, eta ez da oroitzen, eraman zuten gisajoa, exortzizatzera, arantzazura, urdazubira, ez dakinora. Eta azkenean, hartu zuten, eta su eman. Eta harekin batera beste 3 herritar, herri txiki batean. Oraiko egunean egiten dute antzespen bat horren inguruan, eta antzespenaren bukaeran egiten dute inkisidorea. Justizia poetiko pixka bat, ez? Horren, Salazar Friasi su ematen diote, eta 8koa dantzatzen dute inguruan. Eta herriko iturrian eman dute plaka bat
errepresaliatuen izen eta deiturekin. Hori oso importantea da. Herri honetan sorgina baziren, sorgina, nort ziren, zergatik eraman, ze adintzuten, ze lanbide, eta hori egiten ari dira. Eta adibidez, Senperen, orain Seaskak, herri urratsi esker, Seaskak ireki duen kolegio berriak izena du Catalina Elizalde. Hori izan baitzen, epaile frantsesek harrapatu zuten emakume boteretsu hura, alde egin baitzuen Donostia eta aldera eta gero Mutrikun berriz ere frantsesen agenteek harrapatu eta ekarri Lapurdira atzera, eta ez dakigu ze bilakatu zen. Baina, oraiko egunean, 100 piko aur euskaraz ikasten adire Catalina Elizalde izeneko kolegioan. Hori da, horretako oso importantea nola ari den desera ikitzen. Edo Zugarramurdin ere gazteriak egin du horma irudi bat, horma irudi hortan egin dituzte markatu izen eta deiturak zeintzuk izan ziren herrikide horiek eraman zituztenak. Eta herriko etxeak, udalak, kendu egin du irudi misogino iraingarri hori plazatik. Eta hori egin dugu filmatu, eta azkeneko irudietako bat izanen da dokumentalean. Nola ari garen duintasuna eta izenak eta deiturak itzuli nahian gure arbasoei. Azkenean Lapurdiko, Senpereko elkarte bateko Michel Mendiburuk, erraten den bezala, ze baino, noa sorginak, ze sorginak, gure arbasoak ziren. Orduan, gure arbasoi errespetuagatik, lanean ari gara, lanean elkartu gara gaur ere, larun bata izanta ere, pixkat hemen lan egiteko, eta nik ere aldetik, mil esker ere, Navarralderi, proposatu nio etortzeko, eta baita ere, kolaboratu baitu gure dokumentalaren finantziazioan. Dena ongi bidean estrenatuko dugu auritzen, Mendeurrenaren urte urrenean, ernai baita ekainean izanen da, ezpada behin betikoa izan daulako montaia gordin bat, herritarrei erakusteko zertan ari garen, eta hoxe, eskerrik asko. Egunon. Bueno, Asiskok ze panorama zabala utzi diguten. Lehengotik gaur egunera, ze ona, Asisko. Bueno, eta nik hartuko ditut. Bai, Asisko ez da aurkeztu, berandu iritsi naiz eta ez dezu behar aurkezpena, edo aurkeztu nahi. Nik aurkeztu. Aurkeztuko ditzat? Aurkeztuko ditzat. Bueno, badakizue artista hutsa da, eta ez du aurkezpenik behar, baina bai, koro bai, ni pixka bat justu iritsi naiz, aurkezpen labur bat. Koro Irazoki arburua, Zugarramurdin sortua, bertako kobazulotan aritua, informazioa eta publikazioak prestatzen, 1985an, udalak lezea itxi eta sarreran hasi zinen, sarreran lanean, eta oso lan garrantzitsu bat egiten ere. Esperientzia horrekin lotuta, jendea etortzen zenean ikusi zenun informazioa falta zala ere, eta horren bueltan hainbat esku horri prestatu, antzerkiaren bueltan ere lanean, Zugarramurdiko gertaeren inguruan bildutako informazioarekin ere liburuxka bat argitaratu zenun, eta plazer bat zuere hemen egotea gaur. 2008 eta 2020 urteetan antzerki talde bat sortu eta hor lanean ere honekin, eta 3 urte Zugarramurdin sorginaren eguna antolatzen ibilia ere. Sorgin eizari buruzko hainbat hitzaldi eman da ere, eta gaur hementxe gurekin, eskerrik asko.
Asiskok egin digu panoramika bat gainetik, eta orai ikusteko konkretuki Asisko zeri buruz ari zen, nik azalduko dizkizuet, nire hitzaldiaren izenburua du, loturik dauden 3 zu erraten dutelaik prozesuak erran nahi dut. Bai, orduan azalduko dazkitzuet, 3 prozesu, non ikusten den, Asiskok 2 hitz erabili ditu, sorginizia etzela fedearen kontua, prinsipio sorginak ziren deabruaren jarraitzaileak, eta, ez duela deus ikustekoik, fedearekin, bat, eta bigarrena erabili du baita ere hitza elitea, ez eliteak sortutako zerbait izan zela, bai? Orduan, nik orai kontaktuko dazkitzuet 3 prozesu eta hor argiki hau ikusten da. Kronologikoki hasiko gara. Goazin 1885 urtera Nafarrako Araitz Bailarat. Hango 7 herritiki dire, baino denak Anduezatarraren jauntxoaren menpean dire. Fermin Lodosa izena du, Fermin Lodosa de Andueza. Aspalditik egoera kaskarra zuten, herritarrek jauntxoakin, horren adierazgarri izaten alda Lodosak elizan zuen bere jarleku privilegiatua edo dotorea. Aldatu zuen eta bertze ederrago bat eman omen zuen, herritarrek gau batez, ura hartu, elizatik atera, xeatu eta errekara bota omen zuen. Bai, hau da Araiz Bailarako kontestua. 3 kasutan aipatuko du lehenbiziko kontestua, eta gero ulertuko duzue gertaerak. Goazen gertaerara. 1888ko urte hasieran, Araiz Bailarara etorri omen ziren Baraibarreko andre batzuk arbian lan egitera edo arbia biltzera edo Baraibarko emakume batzuk, oitako batek Joana zuen izena. Ta kontxo, Joanak doaintza bat omen zuen, sorginak ezagutzeko gaitasuna bazuen. Eta Joanak bata intzako 2 emakume, intza da Araitz Bailarako herrixka bat, intzako 2 emakume zautu sorginak zirelata. Haien ganagan eta erran, badakit sorgina zaila. Lodosa, Fermin Lodosari, aipatua diot, berak badaki. Eta errana du, zuen borondatez ez bazaizte bere intzinean aurkezten, zuen bila bidaliko duela, zuen ontasun guziak baitu, eta gainera, 4 zaldi bidaliko dituela, 2 hanka eta 2 besotara lotu, eta gorputza lehertuko datzuela. Kontxo. Unen aintzinean, andre hauek Fermin Lodosaren aurrean aurkeztu mentzien, eta Anduezatarra Fermin Lodosa, batzutan Andueza jauna erraindut, bertze batzutan bere izenakin Fermin Lodosa, ari hau hartu eta denetara 10 lagun preso hartu zituen bere jauregian. Hantxe kontu zituen egun batzuk, berak egin zituen galdeketak eta bere eskribauak bildu zituen deklarazioak, baino berak ez zuen jurisdikziorik sorginkeria epaitzeko. Orduan, Iruñera gartzen die, ez 10 lagun, 18 lagun, 17 lagun, Iruñeko kartzeletan, eta bertze jurisdikzio batez, jurisdikzio zibilak hartua zuen, alcaldes de korte izenekoak. Hantxe ditugu, 17 lagun, Iruñeko presondeiko kondizione miserabletan, gozea pasatzen omen zuten, hilabeteak pasatzen ari ziren, eta ez aintzina ez gibela deusik egiten, udan Araiz Bailarako 7 herritako alkateak edo juradoak deitzen baitzen, hurbildu omen ziren Iruñera, eskatzera sorgina
balin baziren sorginak kastigatu behar dira, baina beren herritarrak ez zirela hori, jende onak zirela eta beren alde egiteko, batzuen deustako balio izan. Afera luzatu zen azaro arte, eta azarorakoz, 8 lagun ja hilak ziren kartzeleko egoera txarrengatik. Hor epaiketa egin zen, hemen etzen zurik izan, etzen eriotzarik izan, zigorrak izan ziren zigorkadak, latigazoak eta erbesteratzea. Baina, argi ikusten da, hemengo aferan nondik abiatu zen. Hau dugu lehenbiziko sua, lehenbiziko prozesua. Goazen bigarrenera, Asiskok aipatu duena. 1608 aipatu du berak, ni pixkat ibeltxago gainez, 1608 urtera. Iparralde, Lapurdi, eta Lapurdiko kosta. Lapurdiko kostak, betitik edo aspalditik edo, horko jauntxoa Urtubiko jauna izana zen. Oino, zok urbiblizi zaizte, Donibanerako, behobaitik Donibanera sartzen bazaizte, horrezkerreko aldean dago Urtubiko jauregia, oino, bisitatzen alda. Urtubiko jauna, urtetan, horko agintaria izana zen, baina 1608 urtean zerbait gertatu zen. Ordurakoz, bazituen aurkari gogorrak, urtubitarrak, nor eta itxasoko merkataritzan dirua inazuten elite berri bat sortua zen. Eta 1608 urtean hauek hartu zuten Donibane Loitzuneko agintea. Donibane Loitzune zen herri garrantzitsuena, hortze ziren Urruña, Zibur, Hendaia, baino portua eta herria handiena Donibane Loitzun zen. Aizki hartu zuen, eta bere lehenbiziko erantzuna bortitza izan zen, berak soldatuak bazituen, korpus eguneko prozesionean non herriko agintariek eliz gizonekin batera, herritarrekin batera prozesionatzen duten, karo, beti urtero hartu bi atera jazen, baina hor ja urteotan etzen atera, harat bidali zituen bere soldaduak, zaldi gainean prozesionea oztopatzeko, mozteko, gero pixkat erantxago Donibaneko bestetan, San Joanetan, hor ere dantzariak dantzatzen ari zirela, berdeien soldaduak bidali zituen, bera ibili zen mehatxuka, eta bar, baina zion funtzionatu. Eta orduan, bertze gisako arma bat efektiboagoa erabiltzen hasi zen. Eta da, sorginkeriari buruzko akusazioak. Ordurako, Pantziaz, Bordel, Toulouse, aldetik, ja, unain Euskal Herria inoia, ailatua zen kontua sorgil beldurra, sorgin izi hau, orduan, Urtubik hau baliatu zen, bertze bandokoak izorratzeko. Baina, karo, bertze aldekoak ere, ez ziren isilik egon, eta berdin hasi ziren. Orduan, herritarren arteko zatiketare izan omentzen, batzuk bertzeak salataritan, eta bueno, guziunen buruan, 1609 urtean, Urtubiko jaunak eskaturik, Bordeleko parlamentutik epai gizon bat Pierre Delancre bidali zuten. Pierre Delancre seguro ezaguna egiten zaitzuela, bere arbasoak aitatxi edo euskalduna zuen, baina berak euskaldun bere parteoi gorroto zuen, oi urrundu nahi zuen, oi alde batetik, bertze aldetik gizon misogino bat zen, fanatikoa, eta Euskal Herrira etorri zelaik eskandalizatu zen hainbat gauzetaz, hor Euskal Herrian arruntak zirenak, ez? Adibidez, astigarran gaude, astigarra gara etorri bali mazen, herriai zu emaintzion, zeren sagarraren kultura izitu zion haunitz, sagarra zer da, sagarra da, pekado original, Ebak atxiki eman zuen
fruitu hori, orduan, Euskal Herrian alde guzitan sagardiak. Orduan oino, ez ziren ailegatua patatak eta hilarrak eta piperrako igero Amerikatik ailatuko ziren, eta guretzat sagarra zen janaria, sagarra zen edaria, eta horrek izitu zuen haunitz. Emakumen estetika, orduan emakumek txuntxurru ibiltzen zuten, beretzat hoi hartu zuen, nola erraten da, simbolo faliko bezala, ez? Eta, bueno, igual hasiera nola izan nintzen, ez? Zeren, bueno, eta hau ez nuen botatu, ja botako dut, txarraskilo bezala, burukoaren emakumeek gazteak zirelaik, ezkondu gabeak zirelaik, ez zuten burukorik ibiltzen. Mozten zuten hemen, apezek tonsura gisakoa izaten zutena, eta gero hemen bi hile xorta, begarren aintzinetik, gero ezkontzen zirelaik, txuntxurroa ematen zuten. Beraz, igual, pentsatzen alda, simbolo faliko dela, gizon bat badu, berba. Eta alarguntzen zutelaik, zirelaik, xapela erabiltzen zuten, baina motxagoa. Bueno, horrek ere, pierdelanki zitu zuen. Gero, kostaldean, kostaldeko ekonomia arrantza zen. Gizona badakizue, hilabetez ternu aldera gaten zirela, eta herrietan xarrak, makumeak eta aurrak gelditzen ziren. Orduan, itxuski ikusi zuen, gizonek herria hola abandonate ustea, eta Andreak, hainbat hilabetez, Andreak hartzen zutela herriko administrazioa, herriko agintea, oire bitxia egiten zitzaion. Bueno, holako gauzak, hau Pierre Delanken personalidadea azaltzeko, pixkat gainetik. Gauza da, gizonunek sarraski bat intzuela, 8 hilabetez egon zen, ekainatik azarora, uste dut, eta hor sekulako izialdura sortu zen herritarren artean, Asisko kerranduen bezala, batzuk itxasoz eskapatu ziren bertze, batzuk oinez, eta gelditu zirenen artean, ez da lortu registro agiririk zenbat jende errezituen, baina uste da, pixkatolainetik 300 lagun erre izain zituela. Hoien artean, elizgizonak baitare. Herritarren alde entzuten elizgizonak baitare. Bueno, hau dugu bigarren sua. Hirugarren sua. 1610 Zugarramurdira. Guazin Zugarramurdira. Kontestua. Zugarramurdiko herritarrak bizi ziren, ondoko herriko, Urdazubik, izena du ondoko herriak, han monastegi bat bazen, Fray León de Aranibar, abadea, eta Zugarramurdiko herritarrak monastegiko morroiak ziren. Beren menpe bizi ziren, eta gaki zituzten urte batzuk, askatasun pixkat gehiago lortu nahiean, lurren tratatuak eta bete behar fiskal eta personalak arintzeko, eta bilkura batzuk egin atzituzten ja Fray León de Aranibarrekin, zuten deus lortua, herri badago dokumentatua 1980 Etxeberriko etxeko atean, herri bilkura baten egina, han izendatu zuten pertsona bat, abadiakin solasitera gateko, goiburu, dar bat, hartu izena, goiburu gerore agertuko baitzaigu, baina zuten deus lortua. Hoi kontestua da. 1610 urtean gaude orai. Urte hortan, Ziburretik etorritako neska gazte bat tortzen da herrira. 18 urteko Ximildegiko Maria. Kontxo, behazatu, bai, neskato etorri omen da takin horat. Behazatu. Handa kontxo baino Ximildegik bazuen bere misionea. Ximildegik kontatu zuen, bera, Ziburrun bizizelaik, sorgina izala zela. Ostras. Baina ja etzen sorgina. Ez, konturatu zen, ura etzela bide ona, apezakin solasina zuen, barkamenak eskatu, konfesatu eta paz Kristi, ja, honezko persona zen. Baina horren ondotik kontatzen hasi zen, baita, berak ezagutu zuela sorginek zeiten zuten,
deabrua agurtzen zuten, deabrua akerritxura hartuta eta ipurdian musu ematen zioten hortzilarero biltzen ziren bilkuretan. Eta bilkura hoitan batzutan, gaten ziren herriko kanposantura eta berriki hildako persona baten gorputzatera, ereman beren bilkuretara urberoltze batean antxe negozita jaten zutela. Eta haietako batek zerbait liskarre edo izan abali bazuen auzotar batekin edo deabruan laguntzakin gau ez gaten ziren deabruek hemen zuen suzko adar batek argia emanez eta hauts batzuk botatzen zituzten gizon persona horren landan edo baratzean eta akabatzen zutela bere hango usta. Eta inkluso deabruak ematen zioten gaitasunakin airean ibiltzen zirela eta batzutan Donibaneko portura ino ailatu eta antxen egon eta barko bat sartzen zela ikusten zutela denen artean itxasoa eskuakin hartu eta alfombra bat balin bezala astindu eta barkoa urperatzen omen zuten eta olako gauzak kontatzen zuten Ximildegi. Baina etzen hor finitu Ximildegin lana. Errantzuen, baina zeusteu zue, hau bakarrik ziburren gertatzen dela ez, hemen Zugarramurdin ere gertatzen da. Ni Zugarramurdin bi aldiz egona naiz Zugarramurdiko sorginen bilkuretan. Eta badakite ederki nor diren sorginak. Eta hor hasi zuen ja bere lana. Hor hasi zen izenak ematen. Teletxeko Juana, Narkoneko Maria, Sueldeiko Joanes eta Goiburuko Miguel eta hemen agertzen zaigu Goiburu. Astien aipatu bai datzuet. Goiburu izan zela herritarren izenean, Fray Leon de Araniarekin solas egitera jautsia zen oitako bat. Hau da, seguraski asiskok eraten zuen bezala, komunidadean prestigioa zuen persona. Goiburuko Miguel akelarreko erregea omen zen, adibidez. Unek herrian imaginatuko duzuen bezala bazterrak nasi zituen haunitz, eta Konstantzia badago, afera hau konpontzeko saiakera bat izan zela. Apantzia zorduan, Franco arrunta omen zen, komunidadean herritarren artean sortzen ziren arazoak, solas eginez konpontzea. Eta olain zuten, 1608 urteko azkeneko egunetan, abenduan, elkartu omen ziren Elizan 50 lagun, pentsa, Zugarramurdi herritar bat, eta 50 lagun elkartu omen ziren Elizan. Ez dakigu, zeri buruz hitzein zuten, ja aktarik ez dago, baina solas egin izan zen, garbiki, pentsatzen dut, jenden arteko gauzak argitu izan zirela, gaizki ulertuak, edo barkamenak, edo zerbait eola, baina normalean aferak hor finitu behar zuen, baina etzen ala izan. Etzen ala izan, handik aste batzutara, 1609ko urtarrilan, Zugarramurdin Logroñoko inkisizioko komisario bat agertu zen, ez inkisidorea, komisario bat. Hau galdeketak iten aritu zen, bazuen izen zerrenda bat, Ximildegik botaia zituen izen haiek, lehenbiziko kolpe hortan komisario honek preso ere eman zituen 4 lagun Logroñora eta partitu zen, baina etzen hor finitu afera. 4 lagun Zugarramurdin preso, baina herrian gelditu zirenak eta Ximildegik sorgin izateaz izendatu zituen hoiek, beldurtua gelditu ziren, kontxo, hemen finituko da afera, edo zer? Pues hoietako 6 lagun, pentsa zea usartak ze hitzerabili, 6 lagun hoien artean, goiburutarrak erabaki zuten, edo norbaitek erantzioten, oberena izan entzela, guazin Logroñera, guazin arat, gure hauek ere dituzten toki hortara, erran behar dugu dena gezurra dela, erran behar dugu Elizan mehatxupean aitortu behar izan dugula ez dakit zer, baina gu kristau onak, persona onak garela. Eta 6 lagun abiatu ziren,
1609ko neguan, otsailean, Zugarramurditik Logorroinora otsondo mendatea gurutzatu behar da, Belate mendatea, Iruñera hilatu, han ja beren hizkuntza Iruñera orduan igual eskuaraz mintzatuko zinen, handik aintzina ja ez, itzultzaile bat hartu, ordaindu, bidea erakusteko ere, Erreniagako mendatea pasatu, eta Logroñoko tribunalera hilatu ziren. Mintzatu ziren, inkisitzaileekin, baina imaginatuko duzuen bezala, inkisidoreen interpretazioa izan zen, persona hauek deabruak bidali gaitu gure gana, gu engainatzeko intentzionekin, gu ezkaitu niok engainatuko, eta preso hartu zituzten baitare. Eta ja, hortik aintzina, ja atea edeki zen, uda hortan, hemen baia inkisidore bat agertu zen herrian, Juan del Valle Alvarado, ostatu hartu zuen Urdazubiko monastegian, garoz doan amurden tokiriko lako gizon batentzat, han Pierre de Lancreren berri eman izain zioten, Pierre de Lancrekin bildu zen edo informazionea trukatu zuten, inkluso Valle Alvaradok eskaini zion, aizu, badakit iparraldetik eskapo etorri direla hemen gure aldera, sorginak, nahi badituzu guk bildu preso hartu, eta bidaliko izkizugu bueltan, zuk hor paitzeko. Baina Pierre de Lancre bazuen nahiko bazka antzuenakin, eta olako hitz ironikoekin erantzun omen zion. Esa gente son muebles malignos de los que no hay que hacer inventario. Bueno, eta Zugarramurdiko prozesuan sartzen bagara, ja Araitzko bailaran gertatu zen bezala, jende haunitz kartzeleko kondizionagatik hil ziren, eta gero 1610 urtean, azaroaren 7 eta 8 antolatu zuten autodefedea, sekulako ikuskizuna, omentzen ura, gaur egun konparatzen dute Champions bat, edo bueno, ganden igandeko pilota partidako finala, edo ez, garai hartoko gizarte hartarako ikuskizuna handi bat antolatu zuten, eta hola izan zen, preso guzia karrikan desfilatu, irainka, bueno, hoi bertze hitzaldi baterako izan zen. Eta hortik ameka lagun zura kondenatuak, inorretzen salbatu, gutxi batzuk bizirik segitu izan zuten seguraski, eta, bueno, hola xezkara gehiago sartuko. Orduan, 3 prozesuak, 3 zuak, baina non ikusten den, nondik abiatu den. Eta, bueno, lotu nahi nituzke 3 zuak baitaren, ere hitzaldiaren izenburua hoi baita, loturik dauden 3 zu. Araitz Bailarako eta Zugarramurdiko zuak lotuak diren, Fermin Lodosa, Anduezako jaunak, eta Fray León de Aranibar ezagutzen ziren. Fray León de Aranibar mugan bizi zen, Asiskoek aipatu duen bezala, mugakor beresten ari ziren, oino bai Espainiako tropak Baion hartu nahi zuten, eta Fray León de Aranibarrek Felipe Bigarrenen erregearen espioitza lanak egiten zituen. Lanak ordainduak, klaro. Nok ordaintzen ziozkan? Nafarroako konseiluko diruzainak. Nortzen gizon hoi? Kontxo! Fermin de Lodosa Andueza zen diruzaina. Hor ezagutzen ziren ederki. Hor lotuak ikusten ditugu bi kasuek, baina lotuak dire baitare bertze gauza bitxi baten gatik. Asisko initzak ere hartuko ditut. Akelarrak ez ziren existitu. Sorgin bilkura bezala. Baina akelarra hitza ere gaur egun badire historiatzaile batzuk erraten dutela. Akelarra hitza sorgin bilkura bezala ez dela gurea, ez dela euskaldunek ezagutzen dugun zerbaite. Guretzat, akerlarrea da, akerrak biltzen diren edo akerrak egoten diren tokiak. Eta nola bihurtu da sorgin bilkuraren sinonimo? Teoria batek dio, Araizko Bailarako prozesuan agertzen da bederen 3 aldiz edo 4 aldiz bilduta y se reunían en la endrecera de Akerlarrea.
3-4 aldiz agertzen da Akerlarrea, baino toponimo bezala. Araizko baliarako sorginak biltzen ziren olako tokian, en la endrezera omen da tokia. De Akerlarrea. Orduan, teoria da, Logroñoko inkisidora Zugarramurdiko sumarioan erakutsi nahi zuten sorginen mundua hain antolatua zela, bazirela erregina, berduguak, eta baitare beren bilkurei izen propio bat ematen ziotela, Akelarrea. Orduan, Zugarramurdiko prozesuan Akelarre hitza ez da agertzen berandu arte. Lehenbiziko hitzak dire sabatz, ayuntamientos, reuniones, eta gero sospechosamente agertzen omen da Akelarre hitza. Bueno, hoi hor dago. Teoria franko berria da. Orduan, Araitzko eta Zugarramurdiko prozesuak suak lotzen dituen bi aitzak izanen ziren hoiek. Eta zerek lotzen ditu Lapurdiko eta Zugarramurdiko prozesuak, hemen ere, Fray León de Aranibar monastegiak eta urtubitarren artean, arras erlazio ekonomiko onna zuten, aspalditik. Urdazubiko monastegiak bazituen olak, burdin olak, ferreriak bazituen bere mendietan. Nondik hartzen zuten burdin minerala? Bizkaiatik. Nolak hartzen zuten? Barkoz karraiatzen zuten Donibaneko porturaino. Urtubiko jaunak betitik izana zuen Donibaneko portu hortara. Hor deskargatzen zuten, gurdietaran kargatzen zuten, gurdi orgetan, eta urtubitarren ere muguzia gurutzatuz, Urdazubira hilatzen zera. Hor ikusten dugu urtubi eta monastegien arteko erlazio ona, lotura. Eta bertze lotura bat dute Ximildegiko Maria. Handa kasualida kontxo, ziburuko neska bat, Zugarramurdi datortzia eta olako gauzak aipatzea eta... Bueno, hau agiriekin ez da frogatua, baino kanpotik argi ikusten da Urtubi eta Fray León de Aranibar, olako harreman ona izaki, eta Aranibarrek Zugarramurdiarrei eskarmentu bat emateko izigarri ongi baliatu zutela. Gainera, Ximildegiren familia urtubitarren aldekoa zen, eta Ximildegiren familiko 4 lagun inkluso preso egonatziren sorginkeriaz akusatuak. Beraz, Ximildegi zautzen zuen, erki barnetik ze kontatzen zen, eta ze leporatzen zitzaien eta uniburuz. Bueno, eta hauxe da nik kontatu nahi natzuena, pixkat 3 kasu hauekin ikusten da ederki nola sorginak asisko kaipatu dituen, bertze 2 azepzione hoitan existitzen dire, existituko dire, baino 3. bertze azepzioi guziz sortua dela, elitek sortutakoa eta gero pulpitotatik edatua, haunitzen podere gozea, diru egarria, arrotasuna eta gorrototarako erabiltzeko. Hoixe, nire aldetik. Vale, eskerrik asko. Eta orain hitza emango diogu Kike Fernández de Pinedori. A ver, nondik zabiltza? Hementxe. Egunon. Bai, hau pasako dizut haintxe. Aurkezpen bat eta pasatzen dizut.
teknika laguntza behar dugu pixka bat. Bueno, zera datorren bitartean, Nik aurkezpen txiki bat, Bai. Sarreratxo bat. Ez, hau beteta dago. Hemen daukazu beste bat. Hortxe, ez, hortxe. Alderaz, igual. Ez, hori da. Vale. Bueno, Kike Gasteizan jaioa da, 1961 Euskal Filologian lizentziatua, eta hezkuntza arloan lanean aritua. AEKan, Arabako ikastola eta ikastetxe desberdinetan ere, irakasle eta zuzendari lanetan. 2011-tik 2015-era Gasteizen Arabako Gasteizko udalean zinegotzi, 2015-tik 23-ra Arabako batzorde nagusietan batzarkide, eta Araban euskararen historia soziala eta sorginen eiza prozesuak ikasi ditu, txosten eta artikulu ugari idatzi ere, eta 2008an Fontes de Lingua Vasconun aldizkarian, Xabi Ochoa de Aldarekin Brujas, Euskaldunes, Alavesas en el proceso inquisitorial de Logroño, eta aldizkari berean 2012an Gervasio di Cesarerekin euskera y nobleza en la llamada Alavesa Oriental besteak beste. Eskerrik asko, Kike. Bueno, lehenik eta behin, eskerrik asko gonbidatzeagatik eta zabaltzeagatik edo aukera bat izateagatik Arabako historiaren parte bat, kasu honetan sorginarekin zerikusia duena asaltzeko, ez? Izan ere nik uste dut ez dela oso ezaguna, normala den bezala, Zugarramurdin eta Nafarroan jartzen dugu fokoa sorginez ari garenean, baina, han ere zerbait egon zan hor gertaera batzuk eta historio bat egon zan, eta hori kontatzera natorrez. Hau ere, nola gatoz historio honetara, ipatu duzu ez, ari ginen, Arabako euskera aztertzen eta norainoko edapena zeukan eta ze lekukotza zeuden eta topatu genuen hau, Madrilera joan ginen informazio gehiagoren bila eta gero komentatu gutez, baina han ikusi genuen hemen deklaratu zituzten emakume guztiek interpretea behar izan zutela, beraz euskal elebakarra zirela urte honetan, eta nik uste dut hori hortik tiraka, gero ja sakondu genuen eta hau aurkeztena datorez. Esan behar dare bai, kuriosoa zan, eta nekin ezin nuen sinistu, ez? Hori ikusi genuen Arabako historia ofizialeko liburuetan, edo historiagileek, hainbat historiagile famatua daude, Araban, eta ez dute lerro bakar bat ere idatzi honetaz. Orduan hori ere bizkat bitxia da, eta horregatik nik uste du zabaldu behar dela eta zautarazi behar dela, ez? Nafarroa izan zen kolpatuena, Araban honen aurretik ez dago kasu asko, badira adibidez, Anbotoko kasuaren bueltan, 1508an, horra dago Kondoko Maria Dotaloa sendagile bat, eta gero Aramaioko Maria Pérez Jaurta, emagina, kasu horretan auzipetzen dituzte, 2 urtez erbesteratuz lehenengoa eta bigarrena errugabetza joz, eta gero ez dago formazio askorik, eta ja bagatoz 1610 komentatu da ja, aurreko komentatu dute, hor dugu Logroñoko fede autoa, ez jarritu erderaz, igual baten batek ez badu euskera zurertzen hobetu jarraitzeko, ez? Eta hor ezaguna da, ja komentatu da, hor 31 auzipetu izan ziren, 13 aurretik ja kartzelan ia ziren, eta 11 erre ziren, zutean, 6 irudian edo efigian, ez? Prozesu hau lehentik urte bat pixka lehenago, urte eta erdi lehenago hasi izan, Zugarramurdin, eta kaso kurioso bat ere, pista bat eman duguna, hau, noraino segon zabalduta hau, eta hor ikusten duzue
dokumentu horretan, hau da, fede honen dokumentua, eta bigarrena agertzen dena da arabar bat, Audikanakoa zen eta Gasteizen bizi zen Felipe Fernández de Troconiz. Eta zein da bere delitua? Bere delitua da, irakurriko dut, que en muchos lugares del Reino de Navarra, fingiendo que era secretario del Santo Oficio, recibió testificaciones contra diversas personas que después las leía a los reos y las componía con ellos, rompiéndolas por dineros que le daban y con título de secretario del Santo Oficio había hecho grandes embustes y estafado a muchas personas. Fue preso y puesto en las cárceles secretas y se hizo con él en su causa y confesó lo testificado. Hau, zigortu eta galeretara bialtzen dute, 5 urteko zigorra segurazki etzen biziri bueltatuko. Baina, bueno, esan nahi dut honekin, ja garai honetan, bazegoen, hau Gasteizen bizi zen, eta hainbat lekutan zabalduta zegoela ja sorgin ehiza, eta honek, iruzurgile honek baliatzen du diru ateratzeko, esan behar dare bai, normalean fede autotan hartzen badugu beste urtetakoak, normalean ohikoena dira moralen kontrako delituak edo baita ere herejeak izate, hereje kontrako kasuak, ez? Eta hau da pixkat salbuespena, hemen gehienak sorgina direlako, 31, eta beste urte askotan, ez dago sorginik edo gutxi, eta aipatu behar dare bai, moralen kontrako delituengatik epaitzen dituztenen artean, Pedro Fernández de Troconiz aparte badodela beste 7 arabar, 2 blasfemoak izategatik, eta beste 7 judaizanteak izategatik, esaten du, hacía muchas juntas y que serían para tratar cosas de judíos. 7 hau dira guardia harrikoak, Arabako erresakoak, ez? Han kasu asko gertatzen dira. Bueno, hau esan da, segurazki, badirudi fede autonekin edo zerbait eredugarria eta gogorra ezarri nahi dutela, baina ez da etetzen asunto hau, sorgin ehiza baizik eta datozen hilabetetan zabaltzen da hainbat herritan. Hor puntuekin dituzue, ikusten duzue ze herrietan egon ziren auzipetuak, eta ikusten du batez ere, Nafarroan asko, Gipuzkoara ere itxi ziren, eta Arabara batez ere Arabako ekialdera, hor Bastidan, Aron eta Mirandan, eta Markina Berriatuan, baleko hitara zabaldu zen ere, ez? Esan behar da prozesu honetan ulertzeko, ze hau igual jarraitzen ez duena, beti normalean, Arabako kasuan ez da gorde dokumentazio guztia. Dokumentazio asko galdu da, baina gorde dena oso aberatsa da, eta zetasun asko ematen ditu, eta 7 kasutan, Arabako 7 kasutan gorde dira dokumentazio osoa. Lehenengo egin zuten deklarazioa, eta da ezkerrean duzuena, hori komisarioen aurrean, eta hor autingu pazio dator, sorgina dira etortzen dute, eta eskuinikoan ikusten duzue gerora Salazarrekin, kasu honetan Agurainen egin zuten errebokazioa, eta bertan kasuia guztietan ukatzen dute deklaratutakoa, eta esaten dute presiopean izan zela dana, ez? Hau da adibidez, galdu dira asko, baina hau da gorde den volumen bat, eta baitek informazio asko atera da, hemen daude kasu asko F letra dutenak, eta herri sailkatuta daude, ez? Araban orduan, dokumentazioa erakatuta, topatu denuna zen, baziren referentzia bat Diduatek bere garaian emandakoa, eta gero Gustav Genizenek ere bere liburuan, baina hemen osatu genuen informazio guztia, eta guztira 1611 urtean, 28 auzipetu zituzten, 26 emakume, eta 2 gizonezkoak, 2 zarrak, bat horietako bat apaiza, eta gordetzen dira hori 6 deklarazio osorik, 5 errebokazio, eta gero badaude beste 17 auzipetuen referentziak. Ez bere deklarazioak ez dira baina bai beste txosten batzuetan agertzen dira eta hortik atera dugu informazio bat. 2 hildako ere izan ziren
gero komentatuko dut, ez? Eta gero, prozesu hauetan, komisarioek behartzen zituzten emakume hauek izenak salatatzera, izenak ematera. Eta orduan hor, gorde direnetan, 128 pertsona konplize moduan salatu zituzten, akelarretan parte hartzagatik, baina segurazki 400 inguru izango ziren denak gorde izan balira, ez? Bueno, gero esan behar da, jasan da, ez? Eta hau gertatu ziren akelarre hauek, eta garbi dago, eta hori errebokazioetan hala esaten dute, hau da, Salazarrek egin zuen bisita 1611ko ekainean, orduan bazegoen lehia bat bi korronteren artean, Ekizidoren bi korronten artean, eta ikusten da, Logroñotik abiatzen da, badoa Nafarroara, gero Gipuzkoara, eta azkeneko bisita dira Agurainen eta Gasteizen. Ja, bukaeran, ez? 1611ko bukaeran. Eta horietan, ia kasu guztietan, ukatzen dute deklaratuta guztia, eta esaten dute, torturapean izandako deklarazioak izan zirela, ez? Ez dakit ezagutzen duzuen asko araba edo gutxi, baina, hau da, bi zona horietan, kasu guzti horiek eman ziren, ez? Batetik Asparrena eta Barrundia, Nafarroarekin mugakide direnak, eta gero mendialdean Arraia Maeztu udalerriko herri guzti horietan, ez? Beste kaso batzuk badira, eta hemen informazio bezala ere urdinez agertzen den eremu guzti hori da, pixka bat hasieran aipatu duana da ulertzeko Pello Monteanok ere Nafarroari buruz ere informazio eman ditu, eta hemen esan daiteke hau gertatzen den urte horretan urdinez dagoen eremu hori nagusiki euskera zela hizkuntza nagusia eta jende gehiena elebakarra zela, ez? Hori gero ikusiko dugu ere, bai. Normalean, olakoetan, badago beti oinarri bat sorgin sinesmenena edo mitologiarena, ez kasu guztian, baino gehienetan, eta, bi leku horietan badira, bai Asparrena eta bai mendialdean, eta gainera batzuk, historia batzuk errekuperatu dira orain dela gutxi. Hau da, Mari zeharkatzen duela edo Danbotoko Mariren, horko apaiz batek, Ortide Zaratek duela gutxi jaso zituen, ez? Eta hango zarrek nola komentatzen zuten, que María la Rueca, que iba volando desde el Monte Aratz hasta la Peña de San Román, echando fuego. Hor badago ere trikuarri famatu bat, sorgiretxe deitzen dena, badira ere la lezeko koba, gentilen koba, ondoan badago gentilen koba, eta hor badago sorgin historia bat, eta mendialdean ere badire historia asko oraindik sorginak bilakatu zirenak. Beraz, baina, desberdindu behar dugu, hori beti existitu da, eta beste gauza bada, jaburuzko sorginkeria, bizkat elitek sortutakoa edo. Bale, Asparreneko kasuan, hau da argazkia, 8 sorgin hoie dira izenak, denak ez ditut esango, baina, asko edadekoak, asko, badira 5 guztira, ikusiko dugu, alargunak direnak, eta konplizeak dira, emakume hauek salatu zituzten pertsonak, eta hor daude herri bakoitzeko zenbat konplize salatu zituzten, ez? Beraz, herri txikia dira, eta ikusten dugu kopuru handia dela. Arraia Maeztun, 12 sorgin auzipetu zituzten, eta horiek eman zituzten, bakarrik gorde diren 3 kasutan 71 konplize, hau da askoz konplize gehiago izango ziren, eta izan behar da, neko leku horietan izua zabaldu zela ez dagoela dudarik. Eta gero beste 8 auzipetu daude, hauetan informazio gutxi dago, badau kasu batek, Isabel Folka legutiokoa, hoia da, prozesua pasata gero, 1613 esaten da, ez? Eta, beste hauetaz ez dago gutxi dakigu, ez? Bale. Zer dakigu auzipetu hauetaz, hau da, ze ondorio edo nolakoa ziren.
ondorio bat komentatu dudana, erreparatuta bada, gehienak emakumea direla. Berez, genero estigmatizazio argia dago. Ze beste bi kasu emakumea ez direna, dira 80 urteko adineko bat, eta gero bestea da apaiz bat, 85 urtekoa, baina inontze guztiek emakumea dira. Eta ikusten dugu gainera estereotipo batzuk betetzen dituztela askok, 5 lagun dira, badira bi ama eskongabeak direnak, beraz ama okerrak, badira bi errena direnak, badira orokorrean gehiena pobrea dira, eta aipatzen da, eta 3 kasutan dira ama eta alaba, biak auzipetzen dituzte, batean 2 kasutan biak, eta gero 3. Auzipetzen dute hori larreako bi neskekin, eta salatzen dute bere ama, akelarren parte hartzagatik, beraz, badago hor ere fijazio bat familia batzuekin. Eta klase estigma ere esan daiteke badagola, gehienak xumeak edo pobreak edo nekazariak edo neskameak edo artisau txikien emaztea direlako, badira ere salbuespenak, adibidez lehen aipatu da ez, Maria Diez menbazegoen ere Maria de Gilaz, eta hau da esaten dute emakume printzipala. Logroñora abiatzen danean, badoa bere morroi batekin eta apaiz batekin, beraz, badira salbuespen horiek. Eta badaude kasu batzuk, hemen denbora gutxi dago, baina kasu batzutan oso argia da estigmatizazio hori, eta hau da diez horietako bat Inés de Corres. Inés de Corres, hemen auzipetzen dituzte, bera eta bere aizpa, biak alargunak, 73 urtekoak, eta orduan aipatzen da zea batean, ez? Y dice que siendo esta de 40 años tenía amistad con María Mezquia, mujer pobre y viuda, y se acostaban juntas en una cama, lo cual una tarde dijo a esta que ya echaban de ver cómo andaba pobre, lacerada, que si quería que ella le veía donde había un hombre rico que le daría dinero y trigo, y se fueron juntas a la aquelarre a pie, sin que aquella noche la untase. Beraz, ikusten dugu, emakumea, alarguna, edadekoa, bakarri bizi da beste emakume batekin sorgina dena, eta gainera, hori berean horreatzen dira, beraz, puntu asko estigmatizatua izateko, ez? Gero, gauza bitxia bezala esaten du, que comían carne de difuntos y bebían vino de mal sabor, ez? Akelarrean, beraz. Eta gero, horietan, deklarazio eta auzipiete horietan, normalean, prozedura izaten da, lehenengo, noiz egin zen sorgin, nork egin zuen, normalean badago maistra bat sorgin egiten duena, eta gero non egiten zuten akelarria, eta gero kontatzen dute akelarre hori, ez? Hori gorde bakarrik 6 kasutan, horietan, gorde direnetan, badakigu adibidez, larreakoek egiten zutela akelarria, normalean leku bereziak edo simbolikoak izaten dira, hemen da oso bakotxena, hau dago larreatik gora, Elgeamendin, eta bestaldera, gaina bide hori oso bide, esan daiteke, historikoa da, lehotzen duelako Arautzekin eta Gipuzkoarekin, eta hor egiten dute larreakoek. Catalina Fernández de Lezeak, Araiakoak, ipatzen du, San Adrian Kobar inguruan egiten dutela, beste leku bat, historiaz betea. Ana Saez de Ilarduiakoak, bera kontatzen du, Eskabita izeneko larrea batean egiten dutela, eta justu dago Laleze eta Gentilen Kobaren aurrean, Islarran egiten dute Korresekoak, baita ere leku menditsua, eta Otazan beste maeztu Korresekoak, eta hemen ondoan badago oraindik, ja galdu da, baina bazegoen mendi bat Sorgimendi izenekoa, beraz, zerbait hor geratu da ez, memorian. Eta gero akelarretan, zima denbora, jarri behar nuen? Ordu larden bat edo oraindik ez? Bale. Eta gero akelarreak, ez dakit igual irakurri duzue, baina oso bitxia dira, eta hemen egiten diren deskribapenak,
eta Zugarramurdiko lehenengo sorginek egin zituztenak, edo Errenderikoak, edo tabar, oso antzekoa dira. Ikusten da, galdera gidoi bat agola, normalan dira, ez? Eta, emakume gaixoek, erantzuten dute, behartuta, komisarioek nahi dutena entzun, ez? Eta orduan, badoaz banan-banan, hori dena kontatzen. Gaina segurazki historia hauek ja zabalduak ziren inguruan, eta, badakite ja kontatzeko orduan, badute ja prototipo bat normalen emakumeoek, eta gero garbi dago inkizidorek induzitzen dutela, ez? Bueno, hemen adibidez, Catalina Fernández de Lezearen deklarazio hartzen badegu, pues esaten du ez, que la llamó y despertó, esaten du bere maistrak ez, la hizo levantar de la cama y untó en ciertas partes de su cuerpo y la hizo vestir y la sacó, no se acuerda por dónde, y la llevó por el aire a un cerro junto al lugar que llaman Santidrián, y había mucha gente, hombres y mujeres, que estaba el demonio sentado en una silla en figura de hombre feo y negro con 3 cuernos en la cabeza, 2 de ellos en los corneaos y 1 en la frente, con el cual hacía una luz muy grande, más clara que la luz de la luna. Gero deskribatzen dute normalean egiten da meza beltza deitzen dena edo rito sataniko modukoa, da mezaren antzekoa, baina parodia modukoa, eta orduan gero uko egiten diote erlijio kristauari eta jaingoikoari eta bar, musukatzen dute kasu honetan deabroaren izatza eta marka egiten dio deabroak, eta gero esan dugu. Y hecha esta adoración, dicho lo recibía y tenía por su Dios y Señor, a quien ésta había de adorar por tal y el demonio. Y hecho esto, dio a la maestra unos dineros y un sapo vestido de colorado. Y luego conocía, o sea, harreman sexualak zituen, a esta carnalmente por entrambas vías, bajo y natural, y por el sieso. Y cuando la conocía, por el bajo natural, sentía gran dolor y le causaba vómitos y tal. Eta gero, esaten du. Y luego fuese a holgar con los demás brujos y brusas, y esta se fue y anduvo danzando y bailando con ellos al son del tamborino y atabal, que allí se tocaba. Hori da, akelarri guztietan, eta hau badirudi, badagola, segurazki hori saiakera bat, bete agertzen dira, tambolin, txistua jotzen da tambolinarekin, eta beste bat atabalarekin, 2 pertsona, normalan agertzen dira, akelarri guztietan. Eta gero, kontatzen dute, nola egiten dituzten ukanduak eta hautsak, direna, para causar muertes, eta esaten duk, con sapos, culebras, lagartos, salamandras, topos, pedos de lobo, limacos, sesos de personas difuntas y huesos exprimidos, los cuales desuellan los bruxos, y con estas cosas y con las aguas que vomitan los sapos batidos hacen los dichos ungüentos y polvos. Gero, normalean, erregea tortzen dute, zeintzu diren, normalean, apaiz batzuk, kasu batzuk, apaiz batzuk eta horiek egiten dute diakonarena, diakono edo apaizaren lanak egiten dituzte hor, eta hemen bukatzen du, horrela esan da, y luego proceden su misa hasta alzar una hostia negra y cáliz negro, y cuando lo alzaba esta y todos los demás se hincaban de rodillas y dándose golpes en los pechos decían akerra goiti, akerra beiti, que quiere decir cabrón arriba, cabrón abajo. Y luego sigue, pues se quitaba las vestiduras y conocía carnal y sométicamente a los brujos y brujas y clérigos y legos sin aceptar a ninguno, y los brujos conocían a las brujas carnalmente, y acabado el aquelarre se volvían para sus casas. Bueno, hau da pizkat ideia bat egiteko, nolako setazuna kontatzen zituzten, eta gero nahi duzue, ipatu dut ere apoak, normalan gazteak, badira larreako 2 neskatxa 13 eta 14 urtekoak, orduan horiek ez dute parte hartzen, eta beren deklarazio desbania dira, kasu honetan, horiek beren lana zan apoak zaintzea, kasu honetan 30 apo. Eta gero, eta ikusten da kasu guztietan, badira pare bat emakume, deklarazio egiten dutenak, izenak ematen dituzte, hau da, konplizeak, badirudi komisarioak ez daudela konforme, izen gutxi eman dutelako, eta gero, berriro, aipatzen du, berriro egiten dutela beste saio bat, izen gehiago emateko, eta kasu batean, 3. aldiz,
izen gehiago emateko. Garbi dago hor induzitzen dituztela komisarioek ze izen eman bar dituzten. Hemen ezkerrekoan duzuen adibidez, original bat, nola ematu dute, herri-zerri, konplizez, Ilarduia, Eginoa, Andoin, Ibarguren, Urabain, eta ematen dituzte pertsonak. Hau adibidez da, Marikita da Tauriren deklarazioan, orduan, de Elorza, hori da, gaur egun Leorza herria, ez? Francisco Abad y Fauste Abad, clérigos, eta Pedro Maestro y Francisco su hija, y la hija de Juan casada en Urbiso, Campezo, Abando, Tauri. Esan behar da, emakume hau, Logroñotik bueltan, bera kontatzen du, ezin egon eta angustia izugarria duena, badoa komisioaren gana, ia barkatzen duen edo iraintzen du eta deitzen dio behiaka, mala behiaka eta bar, eta handik egun gutxitara bere buruaz beste egiten du Atauriko ibaiko putzu batean. Beraz, ulertzeko ze pasatu zuten emakume hauek zera horietan, ez? Eta gero, bada beste kasu bat, konplize asko daude eta zaila da esatea, ez? Baina, konplize horietan genero aldetik parekatuago dago, emakume zein gizon daude. Asko dira jende xumea, pobreak eta bar, baina denetik dago eta badira bi adibidez oso deigarriak, adibidez bata lekuko konplize moduan salatzen dute Asparrengo Merinoa. Asparrengo Merinoa zen justizia egiten zuena Asparrena inguruan herri horietan. Beraz, kuriosoa da, komisarioak inkulpatzen du, autoridade handiena zuena justizian zera horretan, segurazki ez kolaboratzeagatik, baita ere adibidez dago Korreseko alkatearen emaztea, badira ere 20 apaiz, horietatik 2 arzipreste, eta badira ere bai nobleziako, landaremuko nobleziako 2 parteide, kasu honetan hau da kuriosoa Larrean, eta esaten du, eta edixo que doña Juana de la Zárraga, mujer de Martín Ibáñez de Aspuru, vecino de la, bera zela Akelarreko erregina. Eta harakatzen bade, guk harakatu pixka bat hor kasu honetan, eta ikusten da, Lazarragan 3 Lazarraga familia daude, gainera Liskarra dituzte haien artean, eta horren dago Martín López de Lazarraga hau zan komisarioa, hau bizi da Elbolo jauregian, gero dago Pedro López o Joan Pérez de Lazarraga idazlea, orain dela 15 urte bere euskarazko eskuskriboa topatu zena, ez? El poeta deitua. Eta hau da, emakume bat, beraita zen sasikoa, joan zen Ameriketara, bueltatu zen diruarekin, eta bueltatzen da Larreara, eta orduan hor bazitun ere motibo asko Martín López de Lazarragak era ere inkulpatzeko, ez? Hau da, detaile moduan. Eta esan bezala, deigarria da ere bai, kasu batzuetan, apaiz pila bat egotea konplizen artean, adibidez, Magdalena de Lorzaren kasuan, 6 izen ematen ditu, eta 6ak dira apaizak. Hor dituzu, ez? Francisco Ochoa de Gaviria, eta bai. Esan behar da ere bai, gero, komisarioekin batera, kolaboratzen dute batzutan beste 2 frantxiskartar bat, Pedro Ladrón, Francisco Tarra Romalean kolaboratzen dute sorgin eiza honetan, eta beste Joanes Pérez de Buxontas. Inquisidorea kaso honetan, paper importantea betetzen dute, esan daiteke inkisizioan, 2 joera daudela, batetik fanatikoak eta deabruzko sorrinkerian sutsuki sinisten duten Baiek eta Alvaradok, eta horien sokakoa dira hemen herri hauetan dauden komisarioak, bai Pedro Ruiz de Egino batetik, eta bestetik Felipe Díaz de Bujanda Arraia Maestun.
Eta gero, Pedro Errudegino kuriosoa da, kontatzen digute dokumentu horietan, momentu batean, Logroñora, Pedro de Basurto, Logroñon auzipetuta gero, 2 egunetan hiltzen da. Batean, gaixotasun bat sartzen zaio eta hiltzen da, eta arduan, susmoa da, sorginek hildutela, eta pozoituta edo, eta hori gero saiatuko dira, esaten du, ikerketak hasten direla, topatzeko egileak, eta gero hori hilda gero jartzen dute Martín López de la Zárraga. Beraz, garbi ikusten da, komisario hauek, gainera, bai sermoietatik eta bai herritarren artean, horre sustatzen dutela guzti hau. Zer du? 5 minutu, bale. 10. 10, eta arduan... 5. Bale, ja dira 6 ondorio eta bukatzen dut. Bale, ondorioak izango lirateke batetik, argi ikusten da, kasu honetan, enfrentamentu bat eta borroka batetik komisarioak eta bestetik herri hauetako, esango nuke, herritar gehienen artean, hau da, inkulpatzen dituzte, bai agintariak, bai bertako kleroa, bai herritar asko, beraz, garbi dago hor, halako toke bat eman nahi zaiela kasu honetan, eta beste kasu batzuetan bezala ez dago kolaboratzerik bertako agintarien artean. Bigarrena, badela esan nahi dek joko zelai honetan, Arabako joko zelaian, denboran ere bai ematen dela da borroka Becerro eta Baile batetik eta Salazarren artean dagoen borroka Araban hilabete horietan ematen dela, komisarioek bizkortzen dute Arabako zera justu aprobetxatuz Salazar hasten dela bizita Nafarroan, orduan koiziditzen dut, orduan bizkortzen dute, eta orduan kaso pila bat ateratzen dira inguru horietan, eta 2 hilabete beranduago Salazar bueltatzen da, badoa Goraña eta Gaztiza, eta kaso goienetan errebokazioa egiten dute eta ukatzen dute deklaratutakoa. Gero, 3. ondorioa, maten du historia ondo bukatzen dela, bukaera zoriontsu dagoela, baina hori izango litzake engainatzea, hor bai egia da eten egiten dela, sorgin egiza, gero dago isiltasun ediktua 1614an eta horrekin bukatzen dela, baina honek utzi zuen herri horietan, komunide horietan, gertaera traumatikoak, enfrentamentok eta liskarrak auzoen artean, badaude deklarazioetan, sorgin batek aitortzen du, erioz mehatxua jaso ditula, berak salatu duen konplize baten aldetik, ez? Hor sortzen dira hori, sortuko zen segurazki izua eta beldurra, eta nolabait lortzen da efektu hori eredugarria edo adoktrinantea lortzen da, eta kaso batzutan nigoratzen ez hemen estatu kolpearekin edo Tejeron estatu kolpearekin hasieretan zegoen pentsatua, gero momentu batean ez du interesatzen aurre egitea frenatzen da, baina gero helburu batzu lortzen dira. Kasu honetan segurazki gizarte hartan izan zuen halako eragina, ez. Eta gero ez da gutxi, ez da nola nahikoa izan zuen eragina. Hartzen badugu herri hauetako datu batzuk, sorgin eta konplizen artean egia zilarduinan 27 pertsona daude prozesu honetan, eta beraz hor bazegoen orduko errolda batean 40 etxe inguru, beraz asko dira ez. Eginon, 12 horietako 3 sorgin eta 10 etxe dira herrian. Elortzan, 13 etxe dira herrian eta 10 daude, beraz etxe gehienetan badago jendea. Ataurin, 28 etxe eta 22. Korrezen, 40 eta 16, eta horitatik 5 apaiz eta Sekuianon 6 etxetatik 3. Gainera, lehen esan dudan bezala, konplizak askoz gehiago izango ziren, segurazki doblea.
gorde dira bakarrik 6 deklarazio, denak gorde izan balira, zenbaki hauek bikoiztuko lirateke. Beraz, esan dieteke, herri hauetan, Zugarramurdin edo Urdaxen eman zan kolpea edo izua, mintzat, hilabete horietan antzekoa izango zela, ez? Gero garbi dago, historia honetan turko buruak emakumea direla, eta garbi dago emakumeen artean estigmatizazio garbi badagola, batez ere, alargunak, ama eskongabeak, emakume edadekoak, emakume pobreak, eta hor nabarmena da, badagoela ikuspegi patriarkala, misogenoa eta klasista, eta hor daude pixkat lehen aipatu ditudan bi kasu horiek, ez? Maria Dulibarri eta Ana de Corres, biak, Ana de Corres ere bai, aipatu dugun, horreatzen zen abeste sorgin batekin, prozesotik 6 hilabetetara hil egiten dare bai, eta esaten du a consecuencia de los avatares del proceso, ez? Bosgarrena, lehen hasieran aipatu duan bezala, Euskararen historia sozialerako oso importantea dira dokumentu hauek, duda batzu zeuden, igual, asparrenan ez hainbeste, baina bai arraia maestun, ia euskararen edapenan oraino iristen zen, eta hemen argi ikusten da, denek behar izaten dutela interpretea, eta horra diez dago, ez? Ante el padre Fray Domingo de Sardo, predicador del orden San Francisco, interpreta la lengua vascongada, y habiéndose leído, dando a entender, el dicho intérprete, hau, explizitoki agertzen da, deklarazio guztietan, da revokazio guztietan. Are gehiago, Pedro de Basurto, hau zen, bere zen zubielkikoa, baina apaiz lanak egiten zituen Ziordian eta Eginon. Eta hau ere epaituko dituzte ez, epaituko dute, eta honetan esaten da gainera, apaiz txarra dela, seme-alabak zituelako, pobrea zelako, porque sabia poco latín, eta gainera deklarazioa Logroñora eramaten dute, eta gainera behar izaten du interpretea. Este pista bat, garbi dago, etzela apaiz eredutik edo sortu nahi zuten batzaz ere Trentoko kontziliotik ondoren ezarri nahi den ortodox, nolabait dogma ortodoxoagoa edo zurrunagoa, hor badago ere bai hemen impulso bat edo saiakera bat prozesu honetan, ez? Eta gero, azkenik, hau da azkena, hasieran ere aipatu duana, dokumenta hauek idatzita daude, hor daude, kasu honetan gehiena daude Madrilen, ez, Inkisizio aretoan, baina oso bitxia da historiagileek eta historia ofizialean 200 urtetan ez da ezer kontatu honetaz. Eta orduan askotan, hori ez, badirudi askotan bezala, anonimoen eta jende xumearen historia askotan baztertzen dela eta isilarazten dela, eta kontatzen digutena, da historiaren parte bat eta kasu honetan oso argi ikusten da, ez? Hau izan da, guztia. Ordu erdi bat garrot, hemen, txintxo. Aparte, esango dizu baita ere, karpetetan ikusten zuen badago nolako inkesta bat, eskatuko dizuke, erantzutea guretzat, beti pista bat, agartzein dugun ondo, gaizki, eta beste gauza bat baita ere, behian daukagu erakusketa bat, honekin ja gehien izango zen, sobredosis, baina badaukagu folleto bat nun azaltzen den, eta oso interesantea dago. Nahi behar goian dago, erosteko simbolikoa, baina holako gauzak. Eta gero, honek uste badaukala zer zertzateko. Bai, espot labur bat, mehatxatu dizuet ari dela finanziazio bila, dokumentalerako, horren errateko badiztuzuela manerak, ateikula, pegata batzuk, horren 10 euroren batik, izatean zaitela blasfemoa, edo 20 euro idolatra, apostata, heretiko, maletiko, 200 euro.
esan bezala, gero eta aurrerago, gero eta gauza bero edo sakonagoak ere topatu alditugu, ez? Eta ni nola sorkuntzatik natorren eta horrek benetan pizten nauen, denbora tarte honetan galderen bitartez saiatuko gara goizean mugitu diren hemen uin hauei ere forma ematen jarraitzen. Hemen dauzkagu, oain pixkat urduri nau, izenak astu zaizkit. Iñaki Digoras, Isa Otero hor, eta Mari Carmen Basterretxea. Plazer bat izenak nahasten zaizkit bat batean. Badauzkat galdera batzuk egiteko, eta emakumea eta bihurria naizenez, eta sortzailea, eskatuko dizuet parentesi bat irekitzea orain. Ze zuek egon zeate goizean entzuten, eta zuen gorputzetan mugitu dira emozioak eta ideiak eta hausnarketak. Ze ekartzen dezue oaintxe bertan hola labur, galderetan sartu aurretik, ze gustatuko litzaizueke partekatzea momentu honetan. ¿Qué os gustaría compartir ahora? Yo digo, soy creadora, mujer y traviesa, por naturaleza, y entonces siempre me interesa mucho como ese momento en el que cuando escuchamos algo estamos ahí pilpilla, ¿no? Y antes de que empiece yo a hacer preguntas me gustaría abrir un pequeño paréntesis y que compartierais cómo estáis ahora mismo y si queréis añadir algo a lo que habéis escuchado. Tal vez es un agradecimiento o es un silencio o es un X. Una ronda, venga, vais a... Bueno, primero darle las gracias a Navarralde por invitarme, por supuesto, porque no pensaba en ningún momento que podía llegar a estar en una mesa redonda sobre... Por supuesto, soy feminista, ¿no? Entonces, dar las gracias a Quique, porque gracias a él y lo que hemos visto toda la mañana es dar nombre a esas mujeres, es súper importante. Y, por supuesto, a Sisco y Coro, que ya no sé qué decir, porque ya me han cogido todas las ideas, ¿no? Más o menos, pero es importantísimo la memoria. La memoria y luego, no sé, yo de manera de feminista daré unas ideas completamente igual, no distintas, pero yo creo que complementarias con los historiadores, ¿no? Entonces ya, por eso, lo dejamos así. Añado ahí, que me he saltado la presentación y es importante, Isa Otero Astigarragan izan da zinegotzia, berdintasun zinegotzia. Garai horretan ez egon arlo hori eta zuek jarri zenuten martxan ere. Importantea iruditzen zait ere azpimarratzea aktivista moduan, feminista moduan egindako lana, eta hor elkarte bat sortuta daukate Madejas kontra la violencia sexista, eta oso proiektu polita izan zen, nik ezagutu nun bere garaian, nola ideia batetik non egingo dugu bufanda bat, violentzia sufritu duten emakume horiei goxo bero heltzeko, iritsi zineten 8,5 kilometroko bufanda bat egitera, munduko leku desberdinetatik jasota ere hostelan horiek eta placer bat da zuen eukitzen. De hecho, la obra de arte que habéis visto al entrar viene de Australia, ¿sí? Entonces hemos conseguido que un pueblo como Astigarraga llega a tener una obra de arte que ha estado en Estados Unidos, en Australia y por Europa, pues aquí en nuestro pueblo de Astigarraga, gracias a Matasak, ¿no? Es una obra que es sobre el poder de las flores, ¿no? En la época del movimiento hippie, cuando es una rebeldía contra la guerra de Vietnam.
Entonces, pues teníamos pensado que era importante. Se iba a quitar ayer, pero le dije a la brigada, digo, no, por favor, dejarlo por lo menos, aunque sea hoy, para que la gente que venga aquí lo vea, ¿no? Entonces, yo pienso que es un hilo, esas mujeres del siglo XXI tejen hilos, pero también deciros que esas parteras tejían carne, ¿no? Entonces, esa unión más o menos del hilo de tejer de entre mujeres, pues yo pensaba que era una cosa bonita para ver. Ya está. Mari Carmen Basterretxea, Ondarrukoa. Donostiko EASO Instituto Politeknikoan irakasle, antropologian doktore, arkeologian ere ibilia, arkeologiatik ere ibilia. Zerbait. Euskal kultura matrilinealaren inguruan ikerketa oso polita dauzka, liburu maravilloso bat, eta Euskal Herria, kultura matrilineala, Europa indigena matrilineal, los vascos, liburua ere, eta artikulo pilo bat naizen berrian eta beste hainbat mediotan. Mari Carmen, nola zaudezu? Zerbait hola... Bueno, lehenbiziko gauza eskerrak ematea Navarralderi, konbitea hau ematearren, eta zuei baita, ez? Denoi. Bueno, zer nahi nuke espresatu edo adira, ze gauza asko, baina, bueno, saiatuko naiz, labur pentsa bat egiten. Bueno, Nafarroa, sorgin naiza Nafarroan, bai? Nafarroa erresuma zabala zen, ez bakarrik gaurko Nafarroa, Nafarroa Bera, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Rioja, eta bueno, beste eskema batekin ikusi behar dugu, bai, erresuma. Eta ze gertatu zen, sorgin naiza Nafarroan izateko, hau aspalditik datorren gauza da. 1979an, Alessandro Aita Santuak, Vatikanoko buruak, Gerra Santua antolatu zuen, bai? Gerra Santua, Belun Sakrun. Eta Belun Sakrun horretan zeuden herri asko, eta herri horietatik Nafarroa, bai? Eta iturrietan argi eta garbi izaten du Alessandro Hirugarrenak, Nafarrak eta Baskoak, bai? Eta gero Tolosanos, Albigenses eta hainbat Pirineotako herri asko. Orduan, hau aspalditik dator, 1979tik. Eta poliki, Gerra Santu honen hasiera, esan beharra dago, poliki joan zenela 14. mendetik antolatzen. Antolatzen, horretarako inkisizioa sortu zuten, hori aurrera emateko, eta orduan sartzen gea kolonizazio lehenbizi konkista militarra, Vatikanok aginduta Kastilako erregeari militarki sartzea Nafarroa konkistatzen, eta berak agindua eman zion Albako dukeari. Eta Albako dukea sartu zen militarki konkista militarra egitea Nafarroan. Nafarroan, baina ez Nafarroa beran, gaurko Nafarroan. Eta konkista militar hori egin ondoren, gero zer egin behartzen? Kolonizatu herritarrak. Zergatik kolonizatu behar ziren herritarrak? Guk gure bizimodu propioa genuen. Guk ez genuen jabetza pribatua, gaur egun ulertzen den bezala. Guk genuen jabetza komunitarioa. Gure mendiak zilegia ziren, komunitarioak. Gure egitura, zenide egitura eta gure izaera egitura matrilineala zen. Hau da, amaren hildoetatik getozen gizarte bat, herri bat. Eta horrela, gu genuen gure bizimodu propioa, gure sinismenak, gure mari sinismenak, genuen gure mitologia propia, gure ikusmolde propio. Gu ez ginen katolikoak, ez ginen kristauak, gu ginituen gure sinismenak.
gure amaren egituratik sortutako gizarte bat, esnela patriarkala, baizik eta amaren leinuan oinarritatuko gizarte hori. Orduan, gure bizimodua zen kontrakoa. Eliza katolikoa nahi zuen inposatu, beraiek inposatu nahi zuten eta, bueno, oraindik guk aztarna ditugu eta oraindik kolonizazio prozesuan gaude. Oraindik herri bakea, bai? Eta oraindik kolonizazio prozesu horretan gaude. Orduan, zer nahi zuten lortu? Jabetza pribatua, jauntxoak, bai? Jabetza pribatuak. Propietate komunalak, herriarenak privatizatu gaur egun ere, hori dugu, bai? Borroka handiak ari dira sortzen, enpresa handi horren nahi dutenak sistema holistikoak ez da izelako sistemak energia lortzeko. Amaren zenide egitura hori dana ezabatzea. Guk ez genuen beraiek nahi zuten matrimonioa, gure eskontza ez daukar zer ikusiri matrimonioarekin. Matrimonioa da emakume bat erostea, bai? Hori da simboloa. Eta gure eskontza beste gauza bat zen. Sorgina ez da bruja, ze ez dauka itzulpenik euskerara. Sorgina da bizitza sortzen duena. Emakumea gea sorginak, ni sorgina naiz, emakumea naizelako. Eta zer gertatu zen, zergatik emakumea? Emakumearen ardatza zegoenelako gure bizimodu autoktonoan. Hori zen buruko mina, gure jakintza. Ze azkenean emakumeak dugu jakintza berezi bat, horregatik atxoak, ziren gaur egun matronak esaten zirena, baina beste jakintza handiarekin, bai? Zendal belarrak erabiltzen zituzten emakumeak eta familia guztietan beti dago, edo amona, edo ama, edo izeba, beti ari dena zenda belarrekin. Orduan, hori dana, kultura hori dana, bizimodu hori dana nahi zuten ezabatu. Zergatik ezabatu, ze bizitza horrek ematen digu gure identitatea herri bezala, gure nortasuna, eta hori nahi zuten akatu. Orduan, sorgina hitza erabiltzen dugunean, ez da bruja. Brujaren esanahia ez dauka sorgin hitzak. Eta atxoak ez dira emakume zaharrak, sorginak, despektiboak ziren, emakume batzuk, erditzeko emakumea haurdun gelditzen zenean, zaintzen zutenak. Erditzen hor egoten ziren eta erditze ondoren hor egoten ziren zaintzen. Segure gizartea zegoen antolatuta denok zainduak izateko. Horregatik guk genuen gure errito propioak. Eta akelarrea, ake, eta larre. Ake da akerra, eta larrea da toki bat. Erromatarrak etorri ziren honea, aurkitu zuten, nola herri honetan, nola da, ilargi betean, herritarrok ospatzen genuenela zera, bai? Ilargi bete hori. Eta harrituta gelditu ziren, bai? Orduan, akelarreak alderdi batetik, ake izango litzateke gure mitologian genio bat, bai, genio bat, ematen zuena emankortasuna lurrari. Eta larrea da toki bat, naturaren toki bat, ospakizun hori betetzen zena. Orduan, da aspaldiko ancestrala gure arbasoetatik datorrena paleolitiko garaietatik erritu hau. Eta beste errito asko genituenak Elizak zapustu egin digu. Bai, atxolorra, jaiotza erritua, gazte dantza, agurra ematea haurtzaroari nebra bezaroan sartzen ginelako, emakumearen estatusa dantzaren bidez onartzea, gizonarena, gaztearena, eta azken agurra baita. Errito
objeto guzti horiek gureak ziren. Eta Elizak zapustu egin zuen. Gure etxairik handiena izan da, eta da oraindik Vatikanoa. Eta zer egin du inkisizioak evangelizazio prozesua ikaragarria sortu, derrigortasunaz dena katolikoak izateko. Eta 19. Bai, desagertu zenean inkisizioa, zergatik desagertu zen? Inkisizioak egin zuenelako bere lana. Bai, eta lan horretan ja sortu zen Espainia. Espainia sortzen da 19. mendean. 19. mendera arte, ezen Espainiarik existitzen. Erreinua bai, baina Espainia ez. Eta inkisizioaren egiturak, nola Espainia ja lortu zuten inkisizioarekin, ezabatu ez ziren egin, aldatu egin ziren, hortik sortu zuten guardia zibilak, egitura berdina. Orduan, kolonizazio prozesuan oraindik jarraitzen dugu. Eta nina sorgina. Eta inkisizioa jarraitzen du. Eskerrik asko. Orain niri tokatzen zen moztea. Eskerrik asko. Eta Iñaki Digoras. Ingeniaria, Navarralde Fundazioko kidea, ikerlari, eta idazle. Tarteka. Saltxan ez da. Nola zaudezu? Nola... Bueno, goizan eri gertatu xeat oso argigarrixa. Bai, egon dian hiru hitzaldiak, alde batetik Asisko epineko kontestu orokorra ez, Europa mailako mapa hori egin jozko, eta gero koro joan da, eta koro eta kike bisa joan da prozesu zehatzetara, ez da? Horren hor bai edukidot, horlako eureka momentutxo bat, horri ezker. Eta, bueno, gero ez teke elkarrizketan nondin ora joango da, baina komentoko zuet galdera irantzuna ez hemen lusatu barik, eta... Oso ondo. Nik daukaten lehenengo galdera, hasi garaia, erantzuten, eta da, ze esan nahi duzuentzat, eta ze eduki dauka Euskal Sorgintzak zuen memorian. Hasi garaia esaten, Euskal Sorgintzak ze eduki dauzka zuen memorian. Sorgintzak esan. Euskal Sorgintza. Sorgintzak. Sorgintza brujariak. Bai. Esango dut gazteleraz ere, eta zer esan nahi eman nahi zaio gure herriaren iruditegian. Zein balore eransten zaizkio. ¿Qué significado tiene y ha tenido en nuestra memoria la bruja vasca? ¿A qué significado se le ha dado en el imaginario del país? ¿Y qué valores o cualidades se le atribuyen? Hasiko gara orain hemendik eta gero handik? Nik oindala 20 urte erosik eben kotxe bat, eta kotxe horretan ipinen nituen pegatina bat, eta sorgin bat atzeko kristalain zintzilik, ez da? Asiskok margotu dozkun sorgin hori, ez da, erratzarekin, eta horrekin, nik uste neben, horrek ziala Euskaldunon identitatean reflejo bat, simbolo bat. Eta gaur goizeko entzun da, eta aurretik bezo, zer irakurritea eta beste, da Asiskoren sugarren mende irakurritea eta beste, esan duzu, justo hori da, gure etzaiak, ipini dozkun, marrazkia, geure buruarekiko ipini dozkun irudia. Eta hori nik, baina irentzi neben, baina bete-betian amua, raust. Horren eretzako esan nahi hori, izan zen, eretzako zen Euskaldunon simbolo bat. Eta gaur egun ikusten dut, guztizok ernenguela, eta horri buelta emun bixegoela hemen aipatu da moguan. Zurekin ados, azkenean Elizaren irudia da, ez? Elizako gizonen irudia, orduan patologia bat ere bada, ez? Beraien mentalitate zikin eta gaxo horretatik sortzea hau dana, ez? Nola despreziatzen duten emakumea, eta emakumea azkenean da boterea daukalako sortzaile izatetik, ez?
bizitza sortzen du, bizitza zaintzen du, eta hori beraientzat da ezin jasangarria, hori, botere hori. Botere hori, beraiek nahi zuten euki, orduan, ez badaukate botere hori, beraiek egiten dute zapustu eta hil. Bizitza ematen duen emakumea. Orduan, azkenean patologia batetik sortzen dago, despreziatzea, ez bakarrik emakumea, despreziatzea emakumeen eskutatik sortzen den guztia. Eta azkenean da despreziatzea gizakia. Eliza eta zoritxarrez Vatikanoan misantropia hutsa da, nire ustez. Eta berreskuratu egin behar dugu emakumearen sorginaren esanea berreskuratu behar dugu. Bizitza sortzailearena berreskuratu behar dugu. Hori da nik uste dut lan bat egin beharrekoa. Bueno, pues José María Barrandiarán decía, bueno, ¿cuál es la sorguiña, no? Una era sortu marguín, que era echadora de suerte, o bien podía ser sor marguín, creadora, o bien sortu más guiña, la que hace nacer, la partera, ¿no? Entonces, en todas las culturas antiguas, la partera es importantísimo, es predominante, es la mujer, es la que va a crear, va a traer nuevos miembros del clan a la vida, va a seguir, vamos a decir, la supervivencia de la tribu, ¿no? Y aparte de eso, las mujeres sabias de nuestras sorguiñas, porque hay que decir que las sorguiñas nuestras son positivas y no como ponía Asisco, ¿no? La primera imagen de la sorguiña con la verruga en la nariz, el pelo largo, gris y esto, ¿no? Pues esas mujeres sabias son mujeres que guiaron a las tribus, son mujeres que crearon la religión, descubrieron el uso de las plantas medicinales, aprendieron a cultivar la tierra y a domesticar los animales, inventoras del telar, de los tintes naturales, moldearon el barro y para fabricar utensilios, o sea que esas mujeres era todo, más o menos, ¿no? Pero como dice Toti Martín de Lecea, mujeres que llegaron, que leyeron en las estrellas y escucharon el viento, la esencia nuestra, nada más. Eta zein neurritan uste duzu izan dela gure herriko sorgintza Europako beste prozesuetan gertatu denaren antzekoa edo ezberdina, zeintzuk dira ezaugarriak, berezkoak? Aldoteran, sí. Bueno, azkenean Europa osoan sorginkeria, brujeria. Ezin dut onartu. Ezin dut onartu, sentitzen dut. Osea, ezin dut onartu. Brujeria. Europa guztian egon zen brujeriaren salaketak. Azkenean, inkisizioak egin zuen legedian sartu brujeriaren akusazioak. Eta norbait akusatua baldin badago legean zegoen, eta hor zegoen zigorra. Prozeso guzti hau Europan egon zen. Matrilinealtasun hori jatorriz, Europar indigena guztiok geneukan. Ez da bakarrik hemengoa, baizik eta hori zen oinarria, indigenen oinarria, eta gu hemengo indigena gea. Orduan, prozeso antzekoa, inposizioa, propietate pribatua, hori ere Europa osoan egin zuten. Jabego batena, ez herriarena, edo etxearena, baizik eta jauntxoena, eta lizarena, noski. Horiek ere propietate pribatua ari zen. Matrimonioa inposatu zituzten, emakumeak egon behar ziren gizonaren menpe, eta gizonak behartu zituzten autoritarioak eta bortxatzaileak izaten. Hori izan zen kolonizazioaren
gizonentzako, gizon matrilinealentzako, bihurtzea, bortxatzaileak eta autoritariok. Bai? Eta emakumea beraien menpe egotea. Ze batzutan, gizonezkoari buruz ez dugu hitz egiten, baina hori lortu zuen Elizak. Bai? Hori nahi zuen, beraien bezalakoak izatea. Orduan, komunalak lapurtu, matrimonioa inposatu, amaren oinordekoa beti etxea, beti izaten zen alabarentzat edo alabentzat, ze alabek ekartzen zituzten umeak, eta umeak etxeak ekuitzeko eta zainduak izateko beti etxeak izaten ziren alabarentzat. Hori ere, apurtu majorazkoa inposatzen, bai? Matrimonioa, majorazkoa, eta deiturak, eta guk ezken ditun gure deiturak. Gure deitura zen etxearen izena. Baina Konzilio de Trento horrek egin behartzun kontrolatu dena. Orduan, Europan zehar egon ziren mugimendu asko eta espiritu librearen mugimendua izan zen izugarria. Eta emakumeak aldarrikatzen zuten beraien askatasuna. Eta hor borroka bizia izan zen. Orduan, esaten denean las guerras campesinas en Europa, no sé qué, guerra campesino edo guda campesino edo nekazaritzako guda horiek, ziren lurra defendatzeko eta beraien jatorrizko bizimodua amaren hildotiz etorrena babesteko. Hori izan zen borroka izua, Europa guztian. Eta horti joa. Sí, lo que ha dicho Mari Carmen es cierto, ¿no? Es decir, que aparte de esto, que nosotros, todo lo que ha dicho Mari Carmen desde el principio, es por supuestísimo que somos paganos y paganas para ellos, porque claro, ¿qué pasa? No vamos a cambiar de reyes, así por las buenas, y de hecho nos vamos a cambiar una religión, cosa que nosotros tenemos una mitología femenina de toda la vida, con la divinidad de la madre de las culturas antiguas, que es Amari, y entonces pues es muy complicado pasar por el aro, porque tenemos que pasar por sí o sí, de una sociedad matriarcalista, comunitaria, naturalista, a pasar a una sociedad patriarcal, racionalista, individualista. Es tremendo para nosotros y nosotras, ¿no? Sobre todo nosotras. Entonces, es muy potente lo que nos está pasando aquí. De eso también, como ha dicho Coro, somos Euskal Herria, el país de la manzana. O sea, que somos el país de la prohibición, del fruto prohibido para ellos. Y otra cosa muy importante también para la religión católica, somos paganos y paganas. Y en el paganismo la sexualidad es primordial, es sacra, porque es la que nos va a dar la continuidad de la tribu. Entonces, aquí que somos mujeres, pues con una sexualidad bárbara, ¿no? Y luego ya hablaremos más del tema más adelante, cuando los hombres se van a pescar a Terranova, nos quedamos aquí solas, pero eso ya en la próxima pregunta. Bueno, nik uste dut hemen gai ardatz bat hartuta dagoela ez, eta da gizonak eta Eliza emakumeen kontrako zerbait bezala, baina nik uste dut Europa aipatu duzunez, hor badagoela beste ardatz bat ez da, eta da ardatz bat imperioak eta zapaldutako herriak. Batzutan solapamentu handia dagoena bat eta bestearekin ez da. Baina Europan hasiskok esan dozku, mugetan gertatu zian Zorgine Izak. Bai, Zorgine Izak mugetan gertatu zian da. Zergatik mugetan? Mugetan gauzak aldatzen hasi zielako. Horzuk esan duzun bezala, hor bageukan guk geure izateko era propio batzuk, oso importantiak, komunaletan oinarritutakoak, gure eskubideetan, gure zuzenbide Pirinearra aipatu duzu eren bebai, ez? Hor, gure eskubideetan, gure legeetan emakumeak zituen eskubideak zian gizonen pare-parekuak. Berdinak ez dakizian, baina oso parekuak. Hori dena, hemen baeuen, eta etorri zianean konkista ondoren, hau zuntzitzera, hemen eguen dana zuntzitzera, etorri zian
horren kontra egitera. Eta horren kontra egiteko, zer eta horre eusen batzuk, lurralde horretan eusen pertsonaje batzuk, elite bat, arrimauzan gizarte feudal batera, zetekau da txoke kultural bada. Hemen kultura bat eguen, imperialistak beste kultura badakoi. Eta horren txoke kultural handi bada, eta txoke kultural horretan da, zeinek irauten dauen da. Zela guk, gure legiak geneuzkan hemen, foruak, hainbeste aipatu dian foruak, eta gero behin eta berriz foruen inguren horren defentzatzen, burruka egin dugun hori defendatzen, bestiak horren gain egiteko, zeo zer, horren gain eguen gauza bat asmatu eben, eta horre Elizaren eta deabruaren asmakizun hori, ez da? Eta nik uste dut hori politikoa, gauza politiko hori be, joko nipini bidala, eta emakume esaten dugunean, nik ipiniko neke, emakume asterizko, ez? Ez dia bakarrik emakumea, kultura honetan eguen jende hori dena. Eta hori nahi, kasnu marako. Quería comentar una cosa también. Bueno, en el movimiento feminista también hay una mujer que se llama Silvia Federici, que dice ella claramente, bueno, en su libro Calibán y las brujas, ¿no?, que ¿por qué la caza de brujas? Pues porque ha sido el empiece del trabajo sexual, de la sexualidad de la mujer. Es decir, que la mujer desaparece como mano de obra en la agricultura y la ganadería para pasar a ser ama de casa y solamente procrear. Nada más. O sea que la mano de obra desaparece de estas mujeres. ¿Y qué pasa? Que en ese momento entra el capitalismo. ¿Y qué pasa? Pues que el capitalismo que es esencial es la reserva de mano de obra. Entonces, ya si dejamos la mitad de la población sin trabajar, quedan solamente en los hombres. Tienen que buscar, ese capitalismo tiene que buscar esa mano de obra y va a ser las tres cosas muy importantes de la historia. Va a ser, por supuesto, el mercado de los esclavos. Van a ir a África a buscar esclavos para llevarlos a Estados Unidos para que estén en los campos de algodón. Va a ser la colonización de los nuevos mundos. Y una de las cosas importantes va a ser la caza de brujas. ¿Por qué? Porque sabían perfectamente que esas mujeres parteras conocían lo que era la contracepción, y lo que hacía falta en ese momento era procrear para que esa mano de obra empiece a existir. Y ese es lo que el enfoque de la caza de brujas de la feminista Silvia Federici. Nire galdera ere hortik doa orain, eta da zergatik izan ziren emakumeak Baskonian, eta ez Baskonian bakarrik, baina Baskonian zergatik sorgintzaren jazarpenaren helburu nagusia. Porque fueron las mujeres el objetivo. Gizarte matrilinealanean emakumeak transmisioa, bai ohiturenak, ohituren transmisioa, sinismenen transmisioa, gizartearen egituraren transmisioa. Ze adibidez, batzarrak, fueroak aipatzen duguna, batzarrak dira. Eta batzarretan, hor, emakumeak eta gizonezkoak, aipatu duzun bezala, botere berdina zeukate. Orduan, emakumeak izango litzateke elementu garrantzitsuenetakoa transmisioan, kulturaren transmisioan, bizimoduaren transmisioan, hizkuntzaren transmisioan. Ze gertatzen zena gizona, ohizkoa zen gizona kanpora joatea, baina gelditzen zena transmisio hori ematen zen emakumea. Amona, berramona, izeba, ama, transmisio hori emakumeak ematen zuen. Bai, egituretan, nolako gizarte izan behar zen, mantendumentu hori egitea, iraupen hori mantentzea, hizkuntza transmititzea seme-alabei, ohiturak, izaera, kosmologia, espiritualtasuna, seguk ez genuen erlijiorik, gurea zen espiritualtasuna, oso ezberdina. Kosmologia, nola ikusten den unibertsoa, nola ikusten den bizitza bera, nola ulertzen zen. Hori dana transmisio hori garrantzitsuena ematen zuen emakumeak. Horrek ez du nahi esan, gizonak ez zutenik ezer ematen. Gizonak ere ematen zuten, baina beste perspektiba batetik, bai?
Orduan, esango genuke enborra, gizartearen enborra, zanela euskal emakumea gure gizartean. Eta gizon matrilinealak hor zeuden defendatzen, hori, bai? Eta baita noski, amaren transmisioari eta hori jarraitzen, ez? Baina enborra, emakumea izan da. Yo, todo lo que estamos repitiendo, bueno, no repitiendo, pero vamos, estamos de acuerdo con todo lo que decimos, pero yo dar solamente un ejemplo de lo que escribía Pierre de Langres cuando vino aquí de inquisidor en San Juan de Luz, ¿no? En su libro. Mujeres que dedican poco tiempo a sus familias. Claro, por supuesto, esas mujeres estaban aquí, los hombres estaban en la caza de la ballena en Terranova. Entonces decían, mujeres infieles, mujeres que trabajan de noche, mujeres que se bañan en la mar, mujeres que les encantan bailar y cantar, o por la ausencia de largos viajes causan el desamor y engendran el odio entre la pareja. Los hombres no quieren a sus hijos porque dudan de su paternidad. La vestimenta, como dijo Coro, ¿sí? Los tocados impúdicos, teniendo una forma fálica. Y lo más importante que yo cuando leí el libro de Pierre de Langres fue el odio al euskera. ¿Por qué el odio a nuestra lengua? Por una sencilla razón, porque nuestra lengua es neutra, no hay género, no hay femenino, no hay masculino, que eso quiere decir que la igualdad de la mujer está en el derecho de vasco y en nuestra historia, en nuestras creencias, en nuestras vivencias. Y eso ha sido muy importante, el odio hacia nuestra lengua. Muy importante. Nik uste dut badagoela hor beste ñabardura bat egiterik bai, ezta? Eta da, garai horretan, hauzen, gerra neuen, lurralde danak gerra neuen, 1521 noainen, gertatu zen izugarrizko enfrentamentu kanpala, bor, imaginatzeko, Bravehearten ikusten den horretako bat, ezta? Eta bertan 5.000 hildako egon zian. 5.000 hildako orduko gizartean jende asko da, eta suposatzeko da gizonak izango ziela gehixenak, ero danak esate igual askotxo da, ezta? Iez egin jabe zenbat egongo etezian. Orduan, herrixetan, egisa da, ez bakarrik arrantzale izialako, baizik eta exilioen egoen jentia eta gerran egoen jentia, hildako jentia falta zan. Orduan, emakumeak nagusi izango zian, batez be, adin tarte konkretu baten, ez? 15 urtetik, 50 ero ez dakiz ematera inofatezin orduan gerrara 60 ero dana dalako. Eta nik uste hori be, badala, ekuazin honetan sartzeko beste aldage bat, ez da? Gerra kontestu bat. Eta Euskal emakumeen estatusak badauka zerikusirik obsesio misogino batekin. Edo Euskaldunon mito kulturala da. Nola esan duzu Euskaldunen emakumeen? Euskal emakumeen estatusak. Estatusa. Hemen ikusten ditu honanek. Bueno, resumen, ¿no? No es por nada que estamos aquí en Euskal Herria, que estamos en la zona del arte rupestre más importante de Europa, desde Lascaux hasta Altamira. Esas mujeres de la caverna, es decir, somos nosotras las que cuidamos, las que alimentamos, la que guardiana del fuego, ¿no? La que damos vida, por supuesto, porque el hombre en esa época poca cosa hacía, la caza y poco más, porque hasta que no se dieron cuenta que ellos también tenían una parte importante en la creación de un ser humano, la divinidad era nuestra, ¿no? O sea, que éramos nosotras las divinas que dábamos la vida. Pero pasando eso, más añadiendo en nuestra tierra la mitología vasca, que es decir, una mitología femenina, ¿no? de Amari, eso es una cosa súper importante, ¿no? Porque, claro, es que tenemos un poder que no tenemos en otro lugar.
¿no? En la sociedad vasca teníamos un poder, nosotras, bueno, y esperamos que todavía tenemos un poco más, pero va disminuyendo, pero volvemos a tenerlo, ¿no? Pero en nuestra sociedad era algo importantísimo, muy importante, o sea, que éramos... Era tremendo, o sea, que por tener la sociedad que teníamos, ¿no? La manera de vivir, que al fin y al cabo esa mujer de la caverna se va a transmitir a la checuandre de la casa, ¿no? Su caldeán, o sea, que los mitos, los cuentos que van a transmitirse de generación en generación en su caldeán, pues es la misma, o sea, que es la echecuandre que va a tener un poder tremendo, ¿no? Muy importante. Unos derechos, por ejemplo, ejemplos del derecho del vasco, de la mujer a esa época, es decir, que la eche la transmite la mujer. El barragana, no sé si lo sabéis lo que es el barragana, ¿no? Es decir, que el contrato entre dos familias, primero había que tener la relación sexual. Una vez que la mujer estaba embarazada, es cuando pasaban a festejar el matrimonio, porque sabían perfectamente que la mujer iba a engendrar el heredero de la leche, ¿no? El voto femenino en las asambleas populares. Las mujeres tenían también poder de ser testigo de actos de estado civil. Podían afirmar la realidad de matrimonios, de constatar nacimientos, fallecimientos. También las viudas, muy importantes, también una gran libertad, sobre todo a nivel de negocio, cuando el marido moría, ¿no? Representantes de su clan en la iglesia también. Y otra cosa importantísima, no había, en el derecho euskaldun, no había patria potesta, era potestas parentum. ¿Qué quiere decir? Que la madre tenía tanto derecho como el padre, cosa que ahora muy potente. Bueno, sobre el estatus de, bueno, euskal estatusarekin, emakumearen estatusa, gauza bat dago gure gizartean, bizitza asko baloratzen zela. Bizitza garrantzia handia ematen zen bizitzari. Orduan emakumea zen bizitza hori ematen zuena, eta ez bakarri bizitza. Gauza handia da, bizitza ematea. Naturaren partea izatea, nola bizi behar garen, gure errituak, bizitza hori ondo eramateko, zainduak izateko, gure jaiotzatik hil arte prozesu hori errituen bidez egiten zen, eta danak zeuden oinarrituta zaintza, bai? Zaintza psikologikoa eta fisikoa, bietan, oinarrituta. Orain, ez naiz hasiko hori esplikatzen, ze bestelan, puf, baina bizitza da garrantzia handia zuena gure izatean. Orduan emakumeak zeukan estatus ona eta oso ondo konsideratua, eta baina horrek ez du nahi esan emakumea zegoenik gizonen gainetik. Hori ez da horrela. Gizona eta emakumeak eskubide berdina zeuzkaten. Beste gauza bada, nola zelako konsiderazioa ematen zen emakumeari. Baina, eta oso polita harremana zen, zegoen, orekatua zegoen dena. Eta batzarretan ere parte hartzen zuten emakumeak, gizona bezala, eta zan ez zegoen, oreka bat zegoen, bai, gure gizartean. Orekatsua eta zaintza eta bizitza helburu nagusietakoak ziren. Horregatik antolatu zuten horrela gizartea. Sufrimento horik ez egoteko, janaria eta babesa egoteko, adin guztietan, jaiotzatik hilarte. Orduan, hori bai dela demokrazia, hori bai dela demokrazia zuzena, ez orain duguna, opresioa, kolonizazioa, hori bai.
Bai, ados nago hemen aipatu diren gaiakin. Zuek ez duzu ikusten horratzean, baina hemen pantailan ikusten ditut 12 emakume ahaldun. Garai horretan, lege utxuraetan oinarritutako legia hainbeste urtetan eta hainbeste mendetan defenditutako hori, alde ez, ez alde eta ez kontra. Esan lege bat, zuk esan duzu moan, lege gaur egungo oso sozialena, demokratikoena izan leikena, ez da? Eta orduan ahaldunak zian. Eta nik uste dut, kanpotik etorri zanen imperio berri bat, lur hauek hartzera eta ikusi benien hori izanen, hau ezin ja izan. Hau ezin ja hola izan, ez? Eta orduan bai, emakumeen estatusak oso importantzia handia eduki eben, beste batez ere etorri zen, kanpotik etorri zen kultura horrekiko hori pentsa ezin ezalako. Bukaerara iristen ari gea, badaukagu minutu bat. Ez, badaukagu pixka da gehiago, badaukagu 5 minutu. Ez, badaukagu 15. Jendeak abantatzen dagoen. Terdiak arte. Terdiak arte. 25. Nik... badaukagu galdera gehiago. Gogoan eukan nire galdera bat botatzeko, baina botako bukaeran denbora ematen badit. Euskal sorginaren irudia, mitoa, realitate, naiz, biktima gisa, edo nola nahi ulertzen dugula ere, aldarrikatu beharreko pertsonaia alda, edo desmitifikatzeko moduko hau nola oroitu beharko genuke. La figura de la bruja vasca, sea mito, realidad o víctima, como sea que la consideremos, es un personaje a reivindicar o más bien a desmitificar. Bueno, yo voy a ser breve, así os dejo terminar a Mari Carmen. Sí, por supuesto. Y bueno, como mujer, perdón, barkatu. Iñaki, barkatu. Pero nos entendemos. Solamente 2 palabras, ¿no? Decir que sí, por supuesto, y sé que sí, por todo lo que hemos dicho antes, y yo termino simplemente diciendo, somos las hijas de las brujas que no podrían quemar. Ya está. Bueno, zer nahi duzu esatea. Es que ya está todo dicho, ¿no? Nik uste dut, lehen uste dut aipatu dudala, sorgina hitzaren esanaia berreskuratu egin behar da, ezin dugu esan bruja, ezin dugu esan sorgina bruja dela, hori euskaltzaindiak aldatu egin behar du, hau botatzen dute euskaltzaindiakoi, ezin dugu onartu, euskaltzaindiak lana horretan nik uste dut egin behar duela. Atxoarekin ere ezin da zanai zarra eta sorgin ez dakizer eta lako esaldiak. Nik uste dut izen horiek arbitu egin behar direla, bere tokia eman behar zaiola. Hori lehenbiziko gauza orduan, euskaltzaindiak, mesedez, euskaltzaindia, mesedez. Mesedez. Eta nik uste dut, herri guztietan zerbait antolatu behar dela, bertako emakumeak erre zituztenak eta bai gizonak, eta bai umeak, ze umeak ere bazeuden, beraien izena berreskuratu, omenaldi bat egin, eta hori, nik uste dut hori dena berreskuratu egin behar dugula. Bai, ados nago horretan, eta nik oin 20 urte kotxian atzekaldien kristalen ipinioan eben azizko lehen margotu zuen sorgintxo hori, hori ez errepikatzeko, ez da? Hori ez errepikatzeko nik uste dut hori desereik egin bidula, eta zuek ikusten ez da zuen, baina nik hemen ikusten duten emakume honeik, ze kontestu politikotan bizizian, ze zuzenbide ukain gara hortan, nik uste dut hori ikarri bidula gogora, baina plaza guztietara, zuk esan duzun bezala, plaza guztietara ikarri bidu, guk jatorrez nolakoak garen, nola antoratu garen, eta zelako gizarte parekidia sortzeko gai garen. Eta hori gaur egun reflejatzen da, kooperatiba baten adibidez dagoen estruktura hildo beretik datorrez da, hor zuzendaria, ipintzen da, baina kendu behin like, bazkidea konforme espada jarraitzen dagoen politikekin, zo fuera. Eta hori da, nik uste dut, ez dakigun gauza importante bat jakin biharrekoa. Eskerrik asko. Eta azkeneko galdera.
sorgin neiza, leheno hasiskok esaten zunez, bukatu da, ez da bukatu. Eta iraganeko kontuak dira edo nolabait beste izen batzukin indarrean daude gaur egun. Karo, leheno ere Mari Carmenik esaten zuen, orain ari gara behin eta berriro esaten, bizitza jarri ditzagun erdigunean. Eta ze puntutaraino deslegitimizatu ditugu ja gureak ziren, gure kulturarenak ziren berezko ohiturak eta moduak ez. Orduan, nola da gaur egun sorgin neiza? Edo nola ikusten duzu gaur egun sorgin neiza? Gaur egun sorgin neiza dago, emakumeari kentzea amatasuna, emakumea baztertuta izatea amatasunarekin, aurrik ez izatea, horregatik daukagu tasa baxua jaiotzekin, eta bueno, azkenean da asimilazioa kolonizazio prozesuan gaudelako. Baina tasa baxua hori Europa guztian gertatzen da. Orduan, beraien nahi dute emakumeak, jaiotza kontrolatu, gaur egun dagoen elitea, Europar batasun horrek, eta horren atzean daudenak, nahi dute emakumea hori, amatasuna kendu, eta guri kentzen baldin badigute amatasuna, gure euskera gu desagertuko gea, ez? Ordu nik uste dut, hau kontzientzia hori hartu behar dugula, eredu oso ona dugu gure arbasoak emandakoa, eta eiza honetan, bruja eiza honetan, ikusten da nolako gizartea genuen, eta hori hartu behar dugu eredu bezala. Hor dago gure bidea, gure jatorrizko bizimoduan, hori da gure bidea. Eta kontzienteak izatea amatasunaren aurka doazela. Tasa baxua baldin badago jaiotzekin ez da kasualitate bat izan. Programatuta dago. Emakumeak despreziatzea bere gorputza, despreziatzea amatasuna. Eta gizonezkoak ere ez garrantzirik ematea aitatasunari. Hori da dugu jokoan. Horregatik nik uste dut, berreskuratu behar dugula gure gizartea, eta aleginak egin behar ditugula gure izaera presente eukitzeko. Como feminista, y los aplausos siempre lo dan a Mari Carmen, estoy completamente de acuerdo con ella. Bueno, nik pixka bat ekarteko beste ardatzera, ez? Lehen aipatu duten ardatzera ekarteko gaia, gaur egun bez sorgin neiza badau, lehen deabrua esan, eskusa, ez da, oin beste eskutza batzuk erabiltzen dira, baina prozedurak berbera dira. Ikusi duen dela markada batzuk, 35.000 atxilotu, zemat desjabetze, 5.500 torturatu, zemat erailketa, hori izta sorgin neiza, nik uste da baietz. Eta gauza txikiagotan bai. Eta hor, adibide bat ipintziarren, bastanen, ez dakit jarraitu duzuen arostegiaren prozesua. Arostegian, nahi dugu batzukan golf zelai bat eta hotel bat eta etxepila bat egin, eta herritarrak esan dauen lur komunalak di hauek, hemen bastandarrok erabakitzen du zer doian aurrera eta zer ez doian aurrera, eta eskabadoren aurrian ipinizian gazte horreiri, zer salaketa egin dozte talde kriminal antolatu bateko kideak direla. Hori ez da sorginkeria, hori gaur egun gertatzen da gauza bada. Nik dira eta mazazpi, asko gustatu zaite hemen egin dezuen ekarpena egun guztian zehar. Nik gogoa daukat aipamen bat egiteko, asteburua dator eta astelenean lanera goaz edo sortzera goaz,
Eta hauek saioak izaten dira oso inspiratzaileak aldaketak egiten joateko, ez? Aldaketa txikiak, handiak diren aldaketa txiki horiek. Eta nik gomendioak edo eskatuko nizkizueke nondik hasi gaitezke, edo nik ikerketari egurra, jarri gaitezen irakurtzen, jarri gaitezen historia hori argitzen, eta Navarraldek egiten duen lana itzela da horrez, eta zabaldu dadila. Zuk aipatzen zenun sorkuntza, sorginak baino sortzaileak, hori da islada handi bat, eta ni hor artista eta kulturgile izanik kultur eremuak eta sorkuntza eremua gaur egun niretzako da. Bere garaian zapalkuntza hori jarsautzen zuen eremuetako bat, deslegitimizatu da osora, auzolan kultura deslegitimizatu den bezala, kultura bera ere, gaur egun balio gehiago ematen zaio, edo politika industrialak sartzen ari zaizkigu, eta lanean eta hainbat eremutan industrializatzen ari gara, oso logika kapitalistekin, heteropatriarkatua hor atope, eta kultura bera ere industrializatzen gaude. Gaur egun artista baino, bestelako etiketa batzuk jartzera iritsi gara. Gure lanari balioa ematea ere kosta egiten zaigu, eta hori dana nik uste dut ere badala emaitza bat, ez? Orduan, hemendik gomendioak egiten dugunari, sortzen dugunari balioa emateko, ze sortzeari uzten ari gara ere, kopiatzen ari garelako eta berriro, gazteak erori dira horretan, gu ere gaude horretan, galtzen ari gara singularidade hori, nola heldu horri, edo ze gomendio emango zenukete. No te he pillado, cariño. Ya, no me extraña. Me he perdido. Bai. No me he perdido. Voy a intentar resumir, ¿eh? Es complicado para mí. Bai, pero quiero decir, Euskera. el hecho de estar hoy a la mañana escuchando esto es muy inspirador, y yo a favor de la creación y a favor de que salgamos de aquí y empecemos a movilizar y a crear pequeñas grandes cosas que transformen, que es lo que estamos haciendo, ¿eh? Seguir haciendo lo que estamos haciendo, pero tal vez igual con más amor o con más ilusión, porque estamos hechos un chisco, o sea, estamos agotadas, cansadas, desilusionadas, o sea, todavía sufrimos el impacto, yo creo, de todo ello, y cómo podemos seguir creando. ¿Cuál es vuestra recomendación para seguir creando, alejarnos de los modelos que se están imponiendo, de cómo es... Complicado. ¿Qué va? Venga, dale. Venga. Porque, bueno, en un mundo digital como tenemos ahora, las actividades feministas, por desgracia, siempre nos ha pasado lo mismo, ¿no? En toda la historia feminista, si hacemos 3 pasos adelante, 4 para atrás. El patriarcado siempre está ahí, es que no podemos concebir que en el siglo XXI que tenemos ahora, que tengamos la ultraderecha potente, bueno, ya veis el Trump, ya veis lo que puede pasar en Europa, que tengamos las mujeres otra vez que pensar, que luchar para el aborto, para poder abortar, o sea que nuestras amonas han luchado, vamos a tener que volver, nuestras nietas, tener que volver a luchar por lo mismo. No puede ser, es que es tremendo, es que no os podéis hacer idea lo que la lucha feminista cuesta, y nos estamos completamente siempre lo mismo, ¿no? Las mismas mujeres, lo mismo, para no perder los derechos que hemos adquirido durante todos esos años. Y luego, por desgracia, como siempre, somos así las feministas, las mujeres, pues que hay diversas opiniones. Por eso, por desgracia, por política, por supuesto, pues como en el 8M tenemos una parte que hay 2 manifestaciones en Madrid. Unas piensan de una manera, otras piensan de otra, pues, pero eso es normal, porque es libertad de expresión del feminismo. Pero lo que pasa que no tenemos esa unión. Yo como mujer teníamos que tener más unión entre nosotras para luchar contra el patriarcado.
Y lo que pasa en esa sociedad actual es que nosotros nos han educado de una manera, ¿no? Bueno, yo me han educado en Bélgica, pero vamos, distintamente de aquí. Pero la juventud de ahora en Ikastolas es la igualdad, ¿no? Chicos y chicas, ¿no? Pero esas chavalas, las niñas sobre todo, piensan que la igualdad está. Y la igualdad no está en ningún momento. Tenemos que seguir luchando y por eso mismo cuando con el proyecto que teníamos de Matasa, que habéis visto un ejemplo en la entrada, ¿no? Hemos estado en Suecia en un 28 de noviembre, decíamos, ¿y no hay manifestación? No. ¿Cómo que no hay una manifestación un 25 de noviembre para visibilizar la lucha contra la violencia de género? No. Es que el feminismo de Suecia, ellas piensan que ya han conseguido la igualdad. Entonces, ¿para qué luchar si ya la tienen? Y eso no es así. Eso es que nos damos cuenta diariamente, constantemente, sobre todo por la violencia patriarcal de que nos están asesinando claramente y nadie hace nada, ¿no? Entonces, hay que tener mucho cuidado con esa generación joven que piensan que tienen igualdad, pero que no es así. Bueno, nik uste dut gure etorkizuna ikusteko, oinarritu behar garela gure jatorrizko bizimoduan. Jakin behar dugu ze izan dugun, nola joan diren kentzen eta zer kendu diguten. Eta kontzientzia hori, eta egitura horiek, eta izaera hori aldarrikatu behar dugula, toki guztietan. Hori da gure etorkizuna. Gure jatorrizko bizimoduaren egiturak eta izatea eta ideologia hori zeukana, ideia horiek zeukatenak ondala gutxi arte iaia bizirik egon dira. Iaia 20. mendera arte heldu dira. Orduan, ez ditugu hain urrun. Orduan, zein izan da gure bizimodu, gure jatorrizko bizimodua. Hor dugu giltza etorkizunerako, hor dugu gure izaera, gure demokrazia zuzena, gure batzarrak, gure foruak, gure lege naturala edo, nolaz da? Zuzenbide Pirinearra. Hori da, hor dugu. Eta hori kontutan izan behar dugu, kontzientek izan behar dugu, jakin behar dugu zer den hori dana. Eta hori da bidea. Hori da gure etorkizuna. Hor dago berdintasuna, hor dago gizarte ekitatibo bat, askea, eta hor dago euskara. Eta uste dut, zuk esan duzun galderari jarraituz ez, sortzaileok, lehenengo sortzaile baten kualitaterik importantien da nire ustez da sensibilidadea, ez? Jaso inbiozu, zer dauen, zer agondan, hori dana ulertu eta gero hortik, zure abilezian, Siskok esan da, nina zela esan duzu? Agitatzaile. Agitatzaile bat rotuladoreakin, Sisko rotuladoreakin, bestat izango da pintatzen, bestat izango da musikan, bestat izango da ez dakizar. Motivazioa iturriak badauz, iturrien nun edan badau, eta artista gura motivatu nik uste dut, badakot zuela nun edan. Bai, nik artista berdin sortzaile, berdin danak. Bai, bera da. Eskerrik asko, galderaren bat, venga, aprobetxatu. Galdera edo aipamenen bat, edo... Bota. Sorgina eta bruja, aipatzen zinuen, ez direla gauza berak, pero euskaran baditugu bi hitz, sorginkeria, gaiztoa dara, sorginkeria, gaiztakeria, galtzurkeria, Eria, gaixoa. baina badu baita ere positiboan, sorgintza hor sartuko ziren maginak, eta pixkat berezteko bruja eta sorgina, ez dire sinonimoak, Ekintzak, bai.
Bueno, niretzat matrimonioa inposaketa bat izan da, bai? Eta lehen esan dudan bezala, matrimonioa Eliza Katolikoak jarritakoa da, inposatutakoa da kolonizazio prozesu horretan, inkisizioak bereziki. Eta gure jatorrian, emakumeak eta gizonak beraien artean harremantzen ziren eta beraiek erabakitzen zuten zer nahi zuten. Bai? Eta badaude frogak. Hitzekin elkartzen ziren eta hitzekin joaten ziren emaztearen etxera. Gizona beti joan izan da emaztearen etxera. Orduan, matrimonioa Elizak inposatuko sistema bat da, emakumea gaina simbolizatzen du arrak eta txamponekin, orduan da emakume baten erosketa. Eta gure senide egituran zen existitzen hori, eta zen existitzen familia gaur egun ulertzen den bezala, zabalagoa zen, klanak ziren. Etxeak ez ziren gaurko bezala, handiagoa ziren, jende gehiago bizi zen, amaren aldetik zetorren guztia bizi ziren etxe horretan, eta orduan beste egitura bazen, ez gaurkoa. Orduan, matrimonioa ez da gurea. Listo, Bonarte. Bueno, eskerrik asko. Agor dago. Ailegatu geha, eta, eskerrik asko, aguantatzeagatik. Ikusi duzuen moduan, oso ekarpen interesanteak, oso desberdinak, lehendabizikoa izan da gehiago irakurketa historikoa, datuak, eta hola, hemen gehiago gogoeta, eta ikustea horren atzean zer dagoen. Momentu honetan, oroitzen ari naiz, pelikula batez, Las brujas de Zugarramurdi, Ganes de la Iglesia, ikusten duzu ze parodia, ze patetiko, hemen ikusi da horren atzean badagoela bestelako perspektiba, asko sakonago eta asko egiazkoa eta preocupantea baita, ez? Hor atzean badago arazo politikoa, hemen izan da gizarte oso potente, oso nortasun handiarekin, kultura, identitatea, eta konkistatu ondoren hor dago prozeso bat, asimilazio prozeso bat, guzti hori ekarri duena, nork transmititzen zuen kultura hori, emakumeak hori oso garbi getitu da, gizonak gerran, arrantzan eta bar, egia, eta gizonak gara, gure... Baina egia da,